Bueno, Andreo, Garratxaldeon, Arrigorriagatik Bizkaiko etapa dago jokoan, Euskal Herriko itzulian, Gasteizik abiatu da etapa ordu bat ala orden gutxitan, Biharamuneko etapa atzo azken kilometroetan izan zen erorikoak arrastoa utzi du aurtengo itzulian, itzuli honetako izenik handienetako bat, jada ez da pelotoian Julian Alaphilippe gorraitzen etapa irabazi, atzo irabazteko favoritorik handiena bera genuen eta zer da eta eroriko baten erruz, azkena sartu zen helmugan, hautsirik gabe, halere taldeko arduradunek, medikuek eta gainerakoek, itzule uzteko gomendioa egin diote eta halaxe erabaki du Julian Alaphilippek itzulia bertan bera uztea, orain egun gutxira helburu handia baititu Julian Alaphilippek egutegian Ardenak, hain maiteak dituen Ardenak. Esan bezala, Julian Alaphilippen baja gehiago izan dira, besteak beste Genie eta Jon Irisarri, etxeko ziklista bat ere erretiratu egin da Ukalondo hautsita. Xabier Usabiaga, Arratxaldeon. Arratxaldeon, Fermin. Atzoko gutxitako ondorio txarrak. Beti izaten dira eta atzoko gutxi zituen. Inork nahi ez dituenak eta horrek garbi ateratzen uzten duena da, ondorio nagusia da, ez dagoela miraririk edo formula magikorik eroriak eta saiesteko. Errepideak oso baldintza onak eskaintzen zituen, baina deskuido bat nahikoa da, horrelako zilipurdiak atera eta tamalez, salkepen nagusiaren lehian ibil daitezken txirrindularia jokoz kanpo uzteko. Atzoko etapa iesaldiarekin izan genuen kilometrorik gehienetan gainera. Izan genuen taldetxoa lasterketa buruan eta taldetxo horretan mendiko sailkapenerako lehia izan zen, Gari Braboren eta Bernarren artean, Lazkaotarrak eutsi egin zion mailotari etapa amaituta. Esan bezala atzoko eguna erorikoak markatu zuen, 5 kilometro izan zen erorikoak, eta gero, handik aurrerakoan, taldetxo batean, han izan genuen beste behin maillot horiarekin Maximilian Schachmann guztien buru. Erorikoan, jende asko joan zen hankaz gora, kaltetuena, esan dizuegu, Jonathan Castroviejo, atzo bertan ere aipatu genuen, lepauzta jautsita, hortzak hautsita, saietxak pitzatuta, Enric Mas, saikapen nagusia lehiatzen ari zen gizona, Kiakowski, jokoz kanpo etenda geratu zen, Geraint Thomas ere gauza bera, Jon Irisarri, Ukalondo hautsita, Bartzelok ere min hartu zuen eskumuturrean badu zerbait, ez dakit azken diagnosia egin dioten, baina erietxera joan zen eta eskumuturreko minez abiatu da gaur Fernando Barceló, jende asko eta asko, Adam Hansen atzo denera 7 erretiratu ziren, eta erretiratu ez ziren 3 gaur ez dira abiatu. Eta beste txirrindulari batzuek erori espaziren edo mina hundirik hartu espazuten ere kalterik izan dute esate baterako Daniel Felipe Martínez, First Education taldeko txirrindulari kolombiarrak atzerapena izan zuen, eta orain salkapen nagusian lehen baino arazo gehiago izan dezake, horregatik esan daiteke, segurazki salkapenari begiratuta, liderra lehen baino sendoago dagoela, eta bereziki Jon Izagirre Astana taldeko txirrindulariak inoiz izan duen abagunerik onena duela itzulia behar bezala lehiatzeko. Jon Izagirre, bigarren, beste bi euskaldun aurreneko 10etan, Pello Bilbao eta Mikel Landa. Profila, Gasteiztik abiatu den etapa, 164 kilometroko etapa. Eta etapak, Usabiaga ezer badu, azkeneko kilometroetan duen mendatetxoa. Aipatu beharko dugu, azpimarratu beharko dugu, batetik Pikozgane, lehen mailakoa, mendate gogorra ez da luzea, baina gogorra bai, eta gero bukaeran urduritasuna eta tentsioak egituko duen igoeratxoa Zaratamako, igoera bihurria. Bikotzganek uste dut galbae lan egingo duela. Pelotoia behar bada erdira jaitsi dezakete erritmoa bizia baldin bada. Eta gero Zaratamako igoera hori eta jaitsiera bera erabakigarriak izango dira. Izan ere igoerak 2 zati dauzka, zati bat igo, gero jaitsiera badago kilometro batekoa eta beste kilometro bat goruntza. Hor sekulako hanketako mina izango dute. Hor erasoren batko eta norbaitek tarte txiki bat lortzen baldin badu eta beherakoan teknika ona erakusten baldin badu, hemen garaile izan daiteke. Alegia ez dela gaur hemen talde handia izango etapa garaipenaren jokoan. Gasteiztik abiatu da etapa Arabako hiriburutik ekin diote 4. etapa honi. Esan dizugu, 3 baja izan dira irteran. Alaphilippe, Genie eta Jon Irisarri gainerakoak hor abiatu dira. Abiatu eta zesua izan den gaur aurreneko kilometroetan. Iesaldi harrapatzeko asmoarekin jende asko abiatu da gaur, eta ondorioz aurreneko kilometroak bizi egin dituzte aurrerapenarekin. Egin dute etapako aurreneko zatia. La Barreria, Jetxi eta Orduñatik gora egin diote aurreneko mendateari, Las Campasi, eta jada badugu iesaldia. Laster emango dizkitzuegu iesaldiko protagonisten izenak, aurrez
Gasteizen abiatu horretik, beti bezala protagonistekin hitz egin nahi izan dugu eta gure mikrofonoa gaur Jon Izagirreri eta Mikel Landari jarri diegu. Bueno, gaurko etapa urduria izango da berriro, uste dut, gogortasun pizka bat izango duela, orduan, adi egoteko etapa berriro. Bai, aldi berean gertu eta urruti dago, orduan, adi egongo gara, seguro baten bate saiatuko delako. Txean nago, baina uste dut biharko etapa oso garrantzitsua, oso polita dela, eta orduan, bizkat biharko jordeko dut. Bai, azkenean nahi gabe besteen zoritxarrengatik lehenengo 10 artean sartu naiz eta pizkat motibatuta. Seguro berriro tentsioango dela, aurren kolokatzeko eta alik eta denbora gutxin galtzeko. Nik ikusten dutena, egian iesaldik izan dekela aukera gaur iristeko. Atzo egontzan eroriko handi horrekin, jende asko gelditu alako jokoz kanpo eta nik uste gaur iesaldik aukera izan dekela, Eta hori galdetu behar nizun, jende asko jokoz kanpo gatu da, nola ikusten duzu zure burua itzuliari begira? Momentuz gauzak ondo dihozte argi hon barra dauz, ikusten damen eozin momentutan erorketa batek, zulatu batek, selkapen nagusitik kanpoa uzten zaitula eta adi hon barra dau une oro eta gaur ere beste egun bat adiotekoa. Suposatzen, estrategikoki itzulia irabaztera joango zera da? Bai, horta etorri geha, eta gontxe bertan bigarren postoan gaude, ezin hobeto eta goain datoz eguniko gogorrenak eta taldeare indartsu daukeu eta gerrako prest. Ondo kokatuta dago Jon Izagirre, ze aukera daukan, 33 segundora berarek ematera dago Patrick Konrad, Austriarra. Eta oraintxe esan berri digute, beste baja bat ere badela, baja garrantzitsua, Kwiatkowski. Michal Kwiatkowski poloniarrak utzi egin du itzuliko pelotoia. Zuzeneko irudietara joko dugu, zuzeneko irudietan, 86 kilometro helmugarako 7 laguneko iesaldia, 4 minutuko tartearekin ibili da iesaldia, orain pelotoia gertuago du, pelotoia 2 minutu eta 50 segunduko atzerapenarekin eta hor aurrean, besteak beste Euskadi Murias, Iturria Urnietarrarekin saikapen nagusirako ez dago alako arriskurik aurrean elkartu diren gizonen artean, hauek bidea egin dezakete, ikusiko dugu, noraino uzten dion pelotoiak bidea egiten, ze pelotoia nusabiaga ikusi dugu. Schachmannen nagusitasuna ikaragarria dela eta elitzatik harritzeko izango bora gaur ere pelotoi hori gidatzen hastea hemendik kilometro gutxira. Gaur bereziki uste dut Bora Hans Grohe taldeak egin beharko duela lan, izan ere atzorako bai Dekemni Quick Step eta Sky taldeek lan egin zuten, baina Julian Alaphilippe eta Kwiatkowski orain ez daudelarik uste dut erantzungizun guztia Bora Hans Grohek izango duela. Iesaldiak aurrera egiteko bidean arazo bat izango du. Carlos Verona hor sartu dela eta Movistar taldeko txirrendularia salkapen nagusian minutu eta 56 segundura dago. Ez da oso arriskutsua, baina ja minutu eta erdi inguru hori diferentzia kezkagarria da eta uste dut soka ez dela gaur oso soluzia izango iesaldia eta pelotoiaren artean. Iesaldian, Carlos Verona, iesaldian, Iturria, iesaldian, besteak beste, Alessandro De Marchi, Stoller, Monfort, Williams, Gremai, izen ezagunak, ikusiko dugu esan bezala, biderik egiten duen pelotoi buruan, ja da Borako gizonak ageri dira, Bora da hemen lider, Borak 2 etapa irabazi ditu, Borak 2 arretzitan hemen lanak izango ditu, baina gaur pagotxa izan dezake, beste behin, Maximilian Schachmannekin. Oso indartsu dagoela ikusi dugu eta Morales gainezka, segulako konfiantza dauka eta bere sasoialdi horri etekin atera nahiko dio inolako zalantzarik gabe. Gainera kontutan hartuta, Alaphilippe eta Kwiatkowski ez daudela, bere burua nahiko seguru ikusiko du eta gaur ere, erne egotearrekin bakarrik, ja lehendabiziko postuetan ebiliko da, eta ikusi dugu, errematea jartzen ere txirrindulari jaioa dela. Taldeare indartsua dauka ezaztu aurreneko 10etan, bai Konrad eta Buchmann ere hor daudela beraz kontrolanerako ere sendotasun handia dauka talde Alemania. Laugarren etapa jokoan baja handiak izan dira Gasteizen, gogoratu Alaphilippe ez dela atera, Alaphilippe ez, Jenny ez, Jon Irisarri ere ez da atera, eta behin etapa hasita Kwiatkowskiren baja izan du itzuliko pelotoiak. Pelotoia lanean, eta pelotoi horretan lana batzuk errepidean egiten dute eta beste batzuk errepidetik kanpora. Guk, orain Trek taldean gauzak nola antolatzen dituzten erakutsiko dizuegu, eta horretarako gidari bezala, zein egokiagoa Markel Irizar Oñatiarra bera baino. Hemen masajista egin dabelan, hemen, gu neberia, lavaoria, sekaoria,
eta hemen daku bidoiak, repusteko kaskuak, sukaldia, barritak eta hemen masajistak hemen prepaikin gure habitamentua. Pues estamos aquí encartando algún pastelito para la cruna, esto se encarta y luego se congela. 4 o 5 tipos diferentes de pasteles y luego en las neveras se prepara más o menos con la mitad de cantidad de sales y de agua. Calculamos más o menos unos 100 bidones por día. 100 bidones, eta Hirurehun irizarra repartekin dagoela, itzulirako 1200 bideo. Jente asko oituriako platano geruteko, adibidez kontador zan oso platano salia, ja hor sartzen dira korrela bakoitzan oiturak eta manexak, eta orduan eurak arduratu bidea, jana ez deixen faltau, eta bideak ez deixen faltau. Eskaketa dutzu momentuen igual radixotik, komunikatu gauzetan hor radixotik, orduan bat ematek esaten da, amazat, igo nahi bizal, orduan nahi maiotian apur bat sartzeot, eta gaur akordo benez, mundakoten bakoitzen sartuta, gero pelotian repartekin fateko. Bueno, hau da kamioian zaleki bigarren partia, ezta? Kamioia zabaldu iken da, barruan lan ina izateko, eta barruan sartuko eta ikusiko zer dakoin, ezta? Daukagu 40 bizikleta, kronometrokoa eta errepidekoa baita. Mekaniko bat doaz hotelera, hurrengo eguneko hotelera, kamioakin, eta beste biok goazen lasterketera. Kotxetan. Zelakoin bizikletak antolauta, zelakoin grupiak, hemendakoin materiala, hemendakoin desarroiok eta garapenak aldatu bide dienean, eta ezaleke, hau dela euran lanleku, ezta, hemen pasekin dago sortia marrotu baiz. Hau da, ezaleke gure etxi, ezta, orduan mordo bat pasekin du hemen. Hor ikustu ze pantalla hori, bileri ikendunean hor presentazioatik eskue, PowerPoint baten, bideo batzuk, eta hor ikusten du zela izango etapia eta apur bat taktikia eta hor preparik esku. Sukaldarixak izte osko hemen prest etapa bukatu osterako janari dana, arroza, patatia, zerealak, frutia menoten da. Hemen daku dutxak, bi dutxa, hemen normalien etapa aurretik eta ostian pixeo egiten gara, hidratazioa kontrolatzeko, baskulu bat hemen da, eta hemen apunto egin du. Eta hau da, zeleke azkelengo ofizine, ezta? Hau sofa estiloko hau hobe bat ikin da bikoitza, relajauta eta deskantzuta jateko importantzia autobusa eta zeleke hemen rekupera egin dela, ezta? Segafredo, Markel Irizarren eskuti, Markel Irizar bera ere erori zen atzo. Han ere konpondu zuen, han une batez izan zuen atzerapena, une txarrean geratu baitzen atzean, bera bakarri Markel Irizar, baina etapa amaitu zuen eta pelotoian dugu. Hor da pelotoia, hor da Bora Hansgrohe, Schachmannen taldea ondo dabil, taldeak, Schachman ez ezik, Konrad eta Buchmann ondo kokatuta dauzka. Aurreneko 6 postuetan daude 3 txirrindulari horiek. Horrek esan nahi du, bihar ere erasoa jotzen diotenean, Konradek eta Buchmannek oso lan ona egin dezaketela. Eta horregatik, ez dugu ikusten Maximilian Schachman itzule irabazteko favorito nagusitzat, baina orain arte eman zezakena baino askoz ere lan handiagoak emango ditu. Batetik bera indartsu dagoelako eta bestalde taldea ere oso sendoa delako. 3 minuturekin, helmugarako 81 kilometrora itzuliko laugarren etapa, gaur ere eguraldia lamodozkoa dugu, euria izan da, orain hemen helmugan ateri dago, euri tanta batzuk hasten oraintxe berriz ere, giro hotza, umela, haste ala doa. Ere, esango nuke, Zumarrako erlojupekoan, azken zatian lanean aritu zirenek, eguraldia alde izan zuten, aurrekoekin alderatuta, Gorraizko etapan eguraldia portatu zen, Lurbietako etapan, atzo ere, hainbestean eutsi zion, giroak, euria zarra bota zuen, eguerdi partean estibali zen, baina gero lasterketa ailegatu zenean, ateri eutsi zion, eta gaur bat denetik, aterruneak eta euria ere bai, tarteka euri zaparrada batzuk ere ari da jasaten gaur. Itzuliko pelotoia. Hau ikusita Fermin uste dut munduko meteorologia agentziari halako aholku bat eman diezaiokegula lege moduan ezartzeko.
lasai egoteko, guzteko Meteosat sateliteak eta beste guztiak Euskal Herriko itzulia jokatzen denean, esateko lasai asko eguraldi, txarra egingo duela, uste du gehien txunetan asmatuko dutela, eta iaia lege bihurtu da hori. Maximilian Schachmann liderra, honek ez dauka eguraldiaren ez beldurrik, ez erreparorik. Hauxe bai da bilera, oraintxe bertan, moralari, barne indarrari eta egoerari begiratuta eguzki galgetan ibiliko baliz bezalaxe. Honek, arrapatu du olatu honek. Eta gaur erne, gaurko etapa hau ere, dabilen bezala ibilita, eritzetik harritzeko izango, Schachmannen beste erakustaldi batekin amaitzea atzokoa, egia esan, atzoko azken 300 metroak ikaragarriak izan ziren. Nola xautu zituen arerioak, erritmoa bizitzen hasi zirenean Lutsenko eta Batallin eta hauek. Nik esango nuke, Fermin, bere ezaugarri fisikoetarako, oraintxe bertan dituen ezaugarri fisikoetarako amairarik egokiena zela. Ura baino gogorragoa, behar batak gehitxo. Ura baino leunagoa, esprinterrentzat hobea. Ezina proposagoa atzoko amaira Schachmannentzat. Begira nola ari den sufritzen Mikel Landa berare. Ze eguraldi daukaten, nola elastikoak eta jantzi behar dituzten, pentsa, darama. Bere ohiko maillota. Gainetik beste neguko erropa bat, eta orain beste euritako bat jazten ari zen. Eta antzera Adam Yates berare, Hola Adam Yates, Mikel Landa, saikapen nagusian, 9. postuan ibilian, aurroneko amarretan da Mikel Landa. Euskal Herriko itzulea irabazteko euskaldunekin egindako oroimen ariketarekin jarraituz, oroimen ariketa guk esan beharko dugu Xabiaga, garaipen horiek ezagutu genuenok, gaztek edo gaztenek hauek entzunda edo irakurrita izango dute, segurenik hauen berri. Uste dut denoi ondo toriko zaigula, garai loriatxu hauek berritzea eta atzo Julian Gorospe izan genuen, gaur Pello Ruiz Kabestaniren txanda da, 85 ekitaldi irabazi zuen Pello Ruiz Kabestanik, eta orain dela urte batzuk Xabi Randuzalankirak egindako bideo txonekin berrituko dugu ekitaldi hura. 1985ean Pello Ruiz Kabestaniren bigarren urtea zen profesionaletan eta bere lehenengo garaipen handia lortu zuen Euskal Herriko itzulian, eta ez nola nahikoa gainera. Parte hartzaien zerrenda ikustea besterik ez dago, pentsa, berako irteeran, izen batzuk aipatzeagatik, Inol, Lemon, Kelly, Krikelion, Jean-François Bernard, Marino Lejarreta, Delgado, Gorospe, Txabel Agia, Pedro Muñoz eta Belda elkartu ziren besteak beste. Bueno, aquí fue ganar en casa, delante de toda esta gente y claro, viendo Chindoki que lo había subido tantas veces de chaval, ¿no? Y con todo, o sea, habían venido todo el ciclismo mundial a mi casa para que yo les ganara, ¿no? Entonces, joder, con toda mi gente alrededor. Entonces, guk beraren gana jo dugu eta bere laguntzarekin berrikusi dugu 85ko ekitaldia. Lehenengo etapa beran hasi eta Ibardinen amaitu zen Lagiaren garaipenarekin. Pues Lagia y Echave, ¿no? Por lo que veo ahí. Mújica, Inol, Jean-François Bernard tirando de Inol. Ibardinen etzen alde handirik izan favoritoen artean. Beratik legorretara zijoan bigarren etapan berriz ez ustekoa gertatu zen. Bidanian taldetxo batek aurrera egin zuen eta 6 gizon iritsi ziren helmugara minutu terdiko aldearekin. Lemon, Marino, Perico, Recio, Lagia eta Kabestani bera. Reziok irabazi zuen etapa, Kelly favorito nagusia atzean utzi zuten eta itzulia 6 hauen artean jokatuko zen. Esto es Vidania ya. Está el Caimán tirando, Krikelion. Vaya plantel que había en esa vuelta. Yo es que la verdad, yo estas imágenes no las había visto. Y ahí es cuando, como decíamos, Marino se mosqueó porque en ese tramo pues tampoco tiré mucho entre Azpeite y Zumarraga. Horartek Azpeite hartekin ez dut tiretzen. Gero, Lemon da nik bakarrik tiretzen dago, no zen menien tiretzen da Recio. Gero azken tiretu dago pixka Kabestanik eta gero Reziok eta Delgado bai, baina uste dut ez da deretxorik. Atzin gehatu da favorito neutzezena eta beste ustetan agarru beran. A duras penas pude aguantar y no podía dar relevos. Luego ya cuando pasamos Zumarraga ya va tirando hacia abajo, hacia Legorreta, pues ya empecé a dar relevos. Y en ese momento pues yo era un chavalín que empezaba y Marino era el ídolo allí, ¿no? Por supuesto intentar ganar. ¿Intentar ganar alguna etapa o la vuelta? No me atreví a decir, pero yo quisiera ganar la vuelta. Joder, qué moral tenía, ¿eh? Hombre, tampoco era consciente de lo que estaba haciendo. Yo lo veía lo más normal del mundo, estar delante y estar ahí disputando la vuelta.
Hirugarren etapa Kelik irabazi zuen esprinean Getxon eta laugarrena Pedro Muñozek Amurrion. Horrela iritsi zen lasterketa ostiralera, Lagia lider eta Lemon, Pello, Marino, Periko eta Recio segundu gutxitan. Bazirudien arratsaldeko kronoigoeran erabakiko zela, baina goizeko saioan Beasaingo helmugatik 20 kilometrora deskargako mendatea zegoen. Bueno, esta es la clave. Descarga es un puerto que muchas veces ha decidido o ha marcado. Es un puerto que es corto, que no es gran cosa realmente, ¿no? Y cuando estás llegando ya, empieza a suavizar y ahí es el momento donde puedes sorprender, ¿no? Cuando todo el mundo baja la guardia ya. Pues Müller que se va en la curva, esta es creo que la última recta. ¿Y la gente? ¿Ya ves? Sí, es cantidad de gente que hay aquí. Es alucinante qué momentos había de... Y entonces ya arranqué con total decisión, ¿no? De esas arrancadas en las que no miras hacia atrás. Y ya pues ahí sí que miro, pero ya cuando le estoy cogiendo al suizo Müller, y entonces enseguida nos entendemos. Está claro que mi interés aquí no era la etapa, era sacar tiempo a los hombres que estaban en el mismo tiempo que yo en la general e intentar ganar la vuelta, ¿no? Entonces Müller realmente era una moto, por cierto, la moto que alguien comentó que si habíamos metido detrás de una moto, me gustaría ver imágenes en que se nos mete la moto delante, que nos ponemos a rueda la moto, que no se ve ninguna, pero bueno, alguno dijo que nos habíamos ido una rueda en una moto. La moto realmente era Müller porque era un grandísimo rodador, aprovechó esa circunstancia que no contaba para generar para marcharse en descarga y evidentemente pues yo no sprinté, ¿no? Creo que salgo con una ventaja sobre ellos, aunque no quiero decir ya que gano la vuelta, pero la ventaja que he sacado es grande y voy a hacer lo posible y con mucha ilusión y mucha confianza en ganar la vuelta. Estaba nervioso, estaba nervioso porque claro, saber que pude ganar la vuelta al País Vasco y mi máximo rival, ¿no? Lemon, el estadounidense, que era el que más posibilidades tenía de ganar. Federico Delgado, compañero de equipo en esta vuelta al País Vasco, y Marino Lejarreta, que siempre pues, ha soñado con ganar. Ese sí que soy yo. En la zona llana había una primera parte que se iba hacia Ordiz y luego se volvía por la general, en la que todo era llano, y luego ya el resto todo subida, ¿no? Y una subida fuerte. Lo que pasa que entre tanta gente, en ese pasillo de gente, pues ni sentías dolor, ni sentías cansancio, ni nada, ¿no? Solamente el griterío de la gente que te hacía subir como una moto. Y que, bueno, para mí esto es ganar desde un punto que se ve el Chindoki de esta manera, es lo máximo que se puede pedir, ¿no? Bonito, sí. Pello Ruiz Kabestani. Beste handi bat, Fermin, beste handi bat. 23 urterekin, atzo gorosperengatik esan genuena, 23 urterekin ibatzen itzulia, honek ere 23 da pentsa honek ere inguruan ze jende izan zuen urte hartan. Munduko honenak. Egia da gero Pellok, urratxo bat eman zuen itzulia irabazita, Espainiako buelta izan zuen, jomugan, zenbait urtetan, gauza politak egin zituen, Frantziako turren etapak. Bueltan ere etapak irabazi zituen, 2 aldiz laugarren postuan esailkatu zen, liderzan ere izan zen, horregatik Euskal Herriko itzulia eta itzulia handietan ere hainbeste egin duena, handia da. 84an utzi zuen Pello Ruiz Kabestanik pelotoia Euskadi taldearekin, Euskadi talde sortu berriarekin. Eta hemen, itzulian laugarren etapa dago jokuan, iesaldia, Euripean beste behin itzulian. Eta gogoratu irteran baja garrantzitsuak izan direla, hasiala Filipekin, Jenie ondoren, Irisarri eta behin eta pasita, Kiakowski erretiratu da, eta horrentxe esan berri dute, Jon Aberasturik ere utzi egin duela pelotoia, Jon Aberasturi arabarrak, atzo postu polita egin zuen, Estibali zen, ustekabean sartu zen gainera. Esan zuen mina hartuta zebilela, Miguel Indurain sarian erori eta Bizkarraldean batez ere zutik jartzen zenean, min ematen ziola. Zamezara, Jon Aberasturik ere utzi egin du pelotoia. Eta egia esan, giro honekin, Usabiaga ondo ez egon da, hemen iraute ez da gero, erreza, garatutako irudietan, Kiakowski, atzo helmugan 9 minutura sartu zen Kiakowski,
Jeni ere bai, Jeni frantziarra, agebiarrekoa. Misaki Akoskik miniketatzen hartu, etendak eratu zen. Akoskik lehen urtean ere Euskal Herriko itzulia, azkeneko etapan baina utzi egin zuen, eta esan daiteke azken urte hauetan ez duela lotura honik, naiz eta 2014 urtean bigarren postuan salkatu zen Mikel Akoski Alberto Contadorren atzetik, baina azken bi urte hauetan erretiratu beharren izan da Poloniako txapelduna. Jo dezagun zuzenekora, jo dezagun errepidera, Alfontxo Arroian lankideak hor behar du. Iesaldiaren inguruan, Alfontxo, arratsaldeon, ongi etorri. Alan ekarri Fermin eta Xavier, hala da, iesaldiaren atzegaldean goaz, Gorde Xola atzean dutzita, sartu irte mate egin dugu Araba eta Bizkaian, berriz ere Lasterketa Bizkaian da, eta momentu honetan, 3 minutuko aldea dauka iesaldiak, ia 4 minutura iristekotan ere izan da momenturen batean, eta aipatu duzuen moduan, gaur protagonista, euraldi makurra, euria eta hotza. Murgian adibidez, 7 gradu egin ditu, eta oraintxe 11 gradu ditugu, eta benetan euriarekin eta hotzonekin, etapa benetan gogorra egingo da. Esan bezala, buruan 7 ieslari, Euskaldun bakarra, Mikel Iturria, gainontzekoak Golturreko ordezkariak dira, Carlos Verona Movistarrekoa, Alessandro De Marchi CCC-koa, Stephen Williams Bahraingoa, Sam Ometin Sanguebekoa, Germain Michelton Eskotekoa, eta aipatu behar azkena Maxim Monfort dela Loto Sudalekoa, eta aipatu behar 6 Golturreko ordezkari daudela, bat Prokontia, Euskadi Murias taldeko Mikel Iturria, eta gaur aipatzeko azpimarratzekoa, Gajarroalek ez duela ordezkaririk sartu iesaldian, ez da gainontzeko gonbidatuek ere, ez da Manzana Postobonek, ez da Kofidisek. Eta bitxekeria moduan, Maximon Forten pasaitzo bat, esan behar, Markel Irizarrek kontatuta. Azken Espainiako bueltan hobizen abaitu zen egunean, ez zuen ikurrinarik eraman etxera, ez zuen lortzerik izan, eta berari espreski eskatu zion bat erostea, biak taldekideak izan ziren Leopardreken, eta mesedez, mesede hori eskatu zion, ikurrina erosteko eta emateko. Horra beraz, eta Alfontxo, hotza dagoela badio, Xabiaga, hotza bengo da, zera putxela bezu, beti bukatu eta ez, beste gotzik ez. Zaildutako mutila dukagu. Gaur hotza dagoela esaten ari bada, hotz izango da horre, errepidea. Gaur hotza, eta ondo jantzita guaz, ondo jantzita guaz, Txirrendulari ere antzeman egiten zaie, lehen ikusi dugu Mikel Landak zenbat erropa hartu behar izan duen, baita Adam Jaitzek ere eta Ibilian ere, eta horregatik, erdi kilikolo zabiltzen txirrendulari horiek, eguraldi honarekin seguraski, hainbestean pasatzeko moduko baldintzak izan zitzaketen, horrelakoarekin etxerako bidea arraza baltzen. Arrigorriagan da gaurko helmuga, Arrigorriagan itzuli aurrenekoz, izango dugu gaur. Arrigorriagan Euskal Bizikleta bai, orain dela urte batzuk, orain dela 13 urte, amaitu zen hemen etapa bat, Euskal Bizikletako etapa bat, eta gaur bezala Zaratamako gaintxotik barrena ailegatu ziren. Ia irudi horiek eskaintzeko moduan garen urte hartan Euskal Bizikletan gizon bat nabarmendu zen, denen gainetik nabarmendu gainera modu harrigarria. Koldo Gil, Nafarra. Egunetik azkenera. Lenda biziko etapa Arrigorriagan irabazi zuen, eta azkenera arte liderzan. Hortxe, bigarren postuan jarrita, bere taldea, aintari, matxinen taldea. Begira Euskal Teleenen nola saiatzen. David Herrero baitzenan, David Herrero gainera lasterketa lehiatzen, eta sarkapen nagusien bigarren izan zen. Koldoren erasoa. Koldo Gil, lasterketa buruan. David Etxebarria. Atzetik aurrerakoan, David Etxebarria, talde txobatean, David Etxebarria, hortziren Dioni Galparsoro, hortziren Beloki, Pello Arritunegia, Del Nero, David Herrero, hemen David Herrero, bigarren Arrigorriagako helmugan, hirugarren Del Nero, gero García, Efinkin, Jorge Ferrio, Dioni Galparsoro, denak Aimar Zubeldi ere hortzen, denak 6 segundora sartu ziren Arrigorriagako helmugan, Maillot Urdinarekin, Koldo Gil eta Maillot Urdinarekin amaitu zuen ekitaldia, Koldo Gilek. Koldo Gilek urte hartan gainera, eta errojoaren kontrako saioan espezialista izan gabe, aguraina jokatu zena irabazi egin. Irabazi egin zen, eta urte hartan gero Suitzan irabazi zen Usabiaga. Alderaketa hori egin dut, jendea hartu dadin. Maximilian Schachmann, eskalatzaile ona izan gabe ere, bihar eta etzi, orain arte ibili dena baino seguraski hobeto ibiliko dela.
litekena da bestelakorik ere gertatzea. Elastiko horiaren presioak eta zamak ere buzkaltzea. Eta segurazki uzkalduko dute, eraso festa ikaragarria izango delako. Lasterketa irekita ikusten du. Salkepen nagusian atzera xamar dauden gizonek ere baldintza hauetan lehen izango zutena baina aukera handiagoa dituzte. Baina Schachmannek, uste dut, hain berea ez duen espezialitatean ere maila ona, txukuna emango duela. Beno, hemen ditugu banan-banan lasterketa burua zenaztu diren gizonak. Hemen Alessandro De Marchi iesaldietan zaildutako gizona da, garaipen handiak ditu, asko ezpadira ere dituenak aukeratutakoak ditu, itzuli handietan, golturrekoetan. Michel Storer, Remai, Micheltonek aurrean sartu duen eritrearra aurrekoetan lanean ikusi dugu. Carlos Verona, Movistarrekoa. Movistarrekin aurreneko denboralia du. Iaz, Micheltonekin ibili zen, aurreko urtetan berriz. Kuikekin eta hau etxekoa. Mikel Iturria, Urnietarra. Barein Merida. Jende ona iesaldirako, oso jende ona. Ibilbide gaiztoan eta maila fisikoa handi eskatzen duenean eta ondo biltzeko moduko txirrendulariak. Batzuk eskarmentuz jantziak eta hauek peloteari min pixka bat emango diote. Nik hor arazo bat ikusten diot Carlos Veronari. Ez berari, baizik eta iesaldiari egin diezeuken kaltean minutu eta 46 segundura dagoelako. Beraz, tropelak gutxienez minutu batera lotu nahiko du. Tropelak edo diot, tropelean agintea zartzen ari den taldeak. Gora Hans Rojek. Minutu ingurura behintzak gertu beharko du. Eta gero ez dakit, nik gaur zenbat jende izan daitekeen hemen garaipena amesteko moduan, baina behin ja minutu erdira edo gerturatu ezkero esaldiak arrakasta lortzea zaila bada. Bai, lankideok. Aurrera, Alfonso. Bai, gurekin dugu Marco Pinotti, CCC-ko zuzendaria. Buenas tardes, Marco. Bueno, fuga, se esperaba una fuga. ¿Puede llegar la fuga a meta? Si no tenemos De Marchi, está un buen corredor para esta. Esperamos porque el pelotón no lascia mucho espacio, quindi miramos en la subida. Esto es la Itzulia, una etapa dura con lluvia, frío. Sí, una típica etapa del País Vasco, con frío para los hombres con condiciones, con mucha constancia de trabajar. ¿A ti te gustaba la Vuelta al País Vasco, no? Mucho, mucho, es la mejor carrera. Gracias. Bi etapa garaipen lortu zituen txirrendulari zenean, orain zuzendari, baina bi etapa garaipen. Bata Sant Estebanen eta bestea Zaldean, ez da? Zaldean lortu zuen garaipena. Erlojuaren kontrako saioan espezialista zen Italiako txapeldun izandakoa Marco Pinotti. Erlojuaren kontrako espezialista petoa, giroan irabazi zen honek, azkeneko erlojupekoa 2012an. Marco Pinotti, orain ere biziketa gaina jarriko balitz, daukan itxurarekin esango nuke. Bueno, Xabega, lehen esan duzu, beron aurrean joateak, egoeraren irakurketatxo bat egin duzu, beste irakurketa bat, jarri nahi nuke mai gainean, alegia beron aurrean denez, eta ikusita azken kilometroetan zer dagoen, Mikel Landa animatzeko ere izateke, txarra izango? Aukeratxo bat, beste aukeratxo bat jartzearen. Bikotzgaineren ostean, Berona harrapatuko balu behintzat, Beronak lan hori egin dezake. Ze Mikelek urrunetik dauka mugitu beharra. Eta, badakigu biarritzitan, ikaragarrizko etapak dauzkate, baina, beste irakurketa bat. Batedaki, aukera hori hor dago, Fermin, aukera hori hor dago. Badakigu gaur egungo txirrendularitzan hori errazagoa dela, arbelean marraztea, gero errepidean erakustea baino. Baina aukera hori behintzat hor legoke, eta egia da, helmugarako 40 kilometroren faltan dagoen lehen mailako mendate batek, lan hori edo ondori hori ere utzi dezakela. Bikotzgaine gainera azkeneko kilometroan oso gogorra delako. Eguneko 11-13ko penditzen bat ditu. Gaiztoa da. Azken metroetan. Aurrengo kilometroan da, xamurru xamarra. Ondorengo 4 kilometroetan gogortasun handia dauka, atxedenik ez dauka, oso utxia da, bederatziko bataz bestekoa dauka. Bikotzgainek min egin dezake bai. Ikusiko dugu, zertarako. Eguraldiagatik etapa gogorra doa. Gero egia da, eta ez ditugu oraindik gaztea direnez, eta profesionaltara kasi pasaberriak ez dakigu zein baldintzetan moldatuko diren Konrad, Buchmann eta Schachmann. Baina alemaniarrak izan da, Fermin uste dut, haiek ere gogor fama dute, eta eguraldi petralauetan, umelauetan ez direla segurazki gaizki. Hau xeba eguraldi petrala. Zirretarako izan daiteke txarrena. Eta oraindik kilometro asko, eta hemen gauzak esango dugu, pelotea kontrolpean dauzkala, 2 minutu terdirekin, helmugarako 28 kilometroa, tartean Bikotzgain egon da gainera. Eta Bikotzgain...
oraingoz bintzak kezkatzeko motiborik ez dago. Atzoko erorikoan izan ziren irudia berreskuratuko ditugu, ikusgarri izan zen enguarako 5 kilometrora, hor Jambo Bismako ordezkaritza zijoan pelotoia gidatuz, iesaldia genuen aurrean, balkote bat geratzen zen, eta hortxe ezkerrerako bihurgune horretan, aurreneko karteltxoaren parean, Kuikeko... Dekeunikeko hori, Dekeunik, bai. Erdian. Enrik Mas, ez da zuten beraz, besteak, Dekeunikeko besteak aurrera egin dute, eta hor beste Dekeunikek etzen erori, eta gero hor ikusi genuen Dekeunikeko bakarra Enrik Mas izan zen. Ikaragarri izan zen, hori da, hori da. Felipe, elastiko berdearekin zena, gura ere bete-betean harrapatu zuen erori. Baina bai, hor, begira, askotan erorien inguruan eta esaten dena, abiadura, tensioa, errepide. Askotan errepide txarra ipatzen da, errepide estu izatea, zorulakarri izatea. Hor, etzegoen horrelako inolako arazori. Hemen, Joni Lizarri, begira, orain eskuiko ukarondari etuta. Eta gero, eta pamaitu arren, ostura duela. Ondo hautsi eta duka. No bai, gaua minez eta pasatu eta hoizen probak egin dizkiote, eta esan bezala Jon Elmugar aliagatu zen, Ala Filipera aliagatu zen. Geni ere bai, aliagatu zen. Nahikoa dela, txirrendulari bakar batek, deskuido, txiki bat izatea, horrelako batera egiteko. Ez dela errepide. Iazko da, onzea klasikoan. Ikusi genuen gauza bera. Mirakruz zen, zabalera hartan, bat atzera begira eta argikutu zen aurrekoaren gurpile eta kitioan joan ziren denak dominoko fitxak bezala hankaz gora. Beste gauza askotan bezalaxe, hainbat ezaugarrik bat egin behar izaten dute zerbait lortzeko. Bai garaipen bat, bai porrot bat eta bai erori bat. Eta erorian, errepidearen zoruak, abiadurak, tensioak, txirrendularien pilaketak, gauza askok dute garrantzia. Baina giltzarria onerako zen txarrerako txirrendularia bera izaten da. Handago gako, erori baten erantzungizunik handiena, normalean txirrendularia bera izaten. Ala Filipek, atzo eta papeluta esan zuen, inoiz izan duen erorikorik handiena izan zuela, abiadurarik handienean. Behin baino gehiagotan eroritakoa da, Ala Filip. Behin baino gehiagotan, baina handiena esan zuen, atzoko bezalakorik ez zuela izan. 60 kilometro orduko abiaduran zikoan, pelotoia momentu hartan, inguru hortan. Eta gero Ala Felipen fitxari begira aritu naiz, eta ortopatu dut esaterako 16 urterekin motoistriko izan zuen, lepauztea eutsi zuen. 2012an, Por de Oceanean, erori, esterketa batean, eta eskubiko omoplata utzi zuen. Donostiako klasikoan, Euskal Herriko itzulian, Gipuzkoako etapan, Tolosa eta Ano eta bitartean zegoen Anoi postuan, erori, belaunean mina hartu, eta gerora utzi egin zuen, eta Ardenak alde batera utzi behar izan zituen. Geldi egon behar izan zuen. Gero urte hartan gainera, turra ere baztertu behar izan zen, etzela jartzen, eta azkenean ebaketa egin zioten. Atzo zorionez... Urte izan zen hori? Atzo zorionez, txirik eta... Elmugan ikusi genuen. Ez du izan. Eta gaur goizean erabaki dute, gorputzak horrelako kolpe handi bat hartzen duenean, energia asko behar izaten duelako errekuperatzen ere. Horra usture txiki asko izaten da, eta giharretara baino gehiago, nolabait osatze lanetara bideratzen du energia hori, eta kirol errendimendua jaitsi egiten da. Beraz, orain, dagoela lasai, aurki Amstel Gold Race, Flash Ballon, Liège-Bastogne-Liège, berarentzat oso garrantzitsuak diren probak etorriko dira. Haietan, sasoi betean egonik, garaipena lortzeko moduan egon daiteke, lehen urtean Flash irabazi zuen, beraz, orain ikusi du, Milano Sanremo irabazi ostean egindako atsedenaren ondoren ere gorputzaldi ona duela, berak gorraitzen lortako garaipenak hala erakusten dio, beraz ikuspegi horretatik lasai dago eta errekuperatazkero berriro ere oso goi mailan ikusiko dugu Messi Ala Filip. Eta antzeko egoeran da, une honetan, Misha Kiakowski itzuliko pelotoia utzita. Ala Filipek bezalaxe, Ardenak buruan dituela dabil, Poloniarra une honetan. Atzo kolombiarrak, Daniel Martínez, zigotzaileak, segundo batzuk utzi zituen, eten da geratu zen erorikoaren erruz. Minik eta zuen hartu, esen festeko Los Favos lagunek, hanka lurrea bota behar zintzuten erorikoan. Eta 8 segundura dago orain Daniel Felipe Martínez. Gizon hori ere arriskutsua da, eskalatzaile oso nadelako. Jon Izagirre hor dago, bigarren postuan, berriro diogu, inoiz izan duen abagunerik onarekin itzulia behar bezala lehiatzeko. Psikologikoki ere, aurretik Schachman izena duen gizon bat izan.
edo Adam Yates, edo Alaphilippe, edo Kwiatkowski izan, gauza desberdina baita. Nik uste dut edozeinek eskuragarriago ikusten duela Schachmann menderatzea, beste izen handi horiek menderatzea baino. Berak bere maila ematen baldin badu, uste dut, aurreko urtetan 3 aldiz lortutako 3. postua hobetzeko moduan egon daitekeela Jon Izagirre. Hala eta guztiz ez pentsatu, atzoko egoeragatik pozik zegoenik. Bera penetan zegoen, postuak arrazoi horrengatik aurreratuta. Horretan oso kirolegez eta gizalegez egin ditu egindako adierazpenak Jon Izagirre. Eta gero, bai, parkatu, handiot, gero isilpean hor dago nagusian, Patrick Conrad da, Jon Izagirrerekin denbora berean, eta horrek itzuli honak egiten ditu, austriarrak. Eta ipate duzue, Daniel Felipe Martínez, kolombiarra, Education Firsteko kolombiarra, eta Paris-Nizan sekulako erakustaldi eman zuen etapa irabazita, Superman Lopezi aurre hartuta. Eta egun hartan, orain buruan dabilen bat, antzen inguruan, Alessandro De Marchi eguneko iesaldian. Gero, Daniel Felipe Martínez, erramatatu zuen etapa hartan. Bai, Conrad aipatu du Alfonso, Conrad, Italiako giroan. Italiako giroan aurre izan zen, oso aurrean ere, Paris-Niza 7. egin zuen. Conradi ikusten diotan kontrako egoera da, talde horretan planaren horbaitek egin behartu duela. Eta Schachmannen aldeko apustu egiten baldin badute Conradek lan egin beharko duela. Baina erne, Bora Hans Grohe taldeak ere, izan dezake kontrolana beste batera egiteko aukera da. Conrad iesaldietan sartu hau da, Mikel Landak, Adam Yatesek, edo edozeinek jotzen duen erasoari Conradek jarraitu eta gurpilean joateko baimena eta itzeki izango luke. Beraz hor, Bora Hans Grohek bi aukera oso ondo baliatuko lituzke. Bata pelotoian Schachmannekin eta arena itzekian Conrad edo Buchmann iesaldietan sartuta. Beraz hor, ikusi egin beharko da beraiek ze defensa mota aukeratzen duten, baina gizon indartsuak izatea inoiz ez da kaltetan. Beti da abantaila edozein egoeretarako. Conrad, 33 segundora, Izagirre bezaratxe, Buchmann, 51 segundora. Boraren, gizonik indartsuenak aurtengo itzulian. Euripean segitzen du pelotoiak. Iesaldia 2 minutu eta 24 segundorekin. Iragarkintzat tartetxoa egingo dugu eta laster gara berriz ere Arrigorriagatik itzuliko 4. etaponetako azken kilometroekin.
Araba eta Bizkaia arteko mugan, orain berriz ere, orain ere ibili baitira, Barreriatik jetxe eta Orduñan sartu dira, atera egin dira, Laskan pasigota, orain berriz ere sartu, orain ateratzen ari dira, Arabatik Bizkairako ari dira egiten, eta hurrengo igoera, bikozgan ere dute. Aretatik, arrankudia gara, bidean, iesaldian, gora ezagun, 7 lagun, sailkapen nagusian ondoen kokatua dagoena, Movistarrekoa, Carlos Verona, Williams, Montfort, Gremai, Demarki, Storer eta Mikel Iturria dira gaur, iesaldian elkartu direnak. Hemen Palmares ez eta Demarki da buru, Demarkik esan ditzugu, garaipen handiak dituela, asko ezpadira ere, maila handiko garaipenak eta gehienak, denak ez esatearen gehienak, unela xe, lortu izan ditu, iesaldia harrapatu eta errematatu, iesaldian onena izan. Eta tarteka berritzen dut eta berritu behar dut gaur Erusabiaga. Demarki bat utzizuen errematatu gabe. Jon Izagirreren ura? Faltzeskoa. Kariako giroan, faltzesen. Jon Izagirrek etapa irabazizunean, hanbaitzen. Alessandro Demarki, orduan Andronillo Katolirekin zen. Alessandro Demarki. Egunetan, Jonek errematatu zen. Bai. Alfonso. Gurekin, Pablo Lastras. Buenas tardes, Pablo. Parece que el pelotón no... izketan ari da orain. Bere... taldekidekin. Eta orain Txirrendulariak negu arropa jantzita, Pablo, parece que el pelotón no da permiso, ¿no? No. Cada día más emocionante. Arazak ditugu, Pablo Lastrasen hautsen entzuteko. Aldamenean Alfonso baina. Jaisten ari gara. Tartean hemen pelotoia, bilbile eginda pelotoia, tapa eginda jendea. Ez dago berriketarik, oso baldintza txarretan. Txirrendulari baten gorputza bustitzen denean, eta ordekan joaten den abiadurarekin berarekin, temperatura hotza baldin badago, hori ez zurmuinetaraino sartzen da, eta gorputza kasu askotan sorgor gelditzen da. Gero giharrek lana behar bezala egin ezin dutelarik, eta baldintza hauek oso txarra dira. Hotza bere horretan hainbestean. Euria, temperatura gozoa baldin bada, 20tik gorako baldin bada ere, ez da hain kaltegarria. Baina behin 8-10 gradu, eta guztia hori da txirrendulari batek izan dezaken baldintzarik txarrena. Hemen Gorka Izagirre, autoarekin, Gorka Izagirre, karropak edo aginduak edo zerbaiten bila joan da. Bai, aurrera, Alfonso. Lankidok, orain bai Pablo Lastrasekin. Bueno, Pablo, decíamos que el pelotón no da opción, ¿no? Ninguna. Arazoak ditugu, Pablo Lastrasen ahotsa jasatzeko arazoak ditugu. Lanerako baldintzak, ez dira egokienak. Denentzat, hau narratxa. Ez dago baimenik pelotoiak, ez du iesaldirik baimendu nahi pelotoiak etapa garaipena aurreko egunetan bezalatxe, denen eskuerara utzi nahi du. Hauek dira ieslariak, eta Astanakoa ikusi ditugu, Jon Izagirre ikusi dugu, sailkapen nagusian 2. Esan dugu, inoizko aukerarik egokiena duela une honetan Jon Izagirre, behingo zitzule irabazteko, 3 aldiz izan da 3. Eta bera, sasoi honean egoteaz gainera, taldea bera ere, sasoi bete-betean dago, eta horren lekuko dira, lortzen ari diren garaipenak. 21 garaipen horietatik, 14 hemen daude. Itzulian, Morerako ere tartearekin, Alexei Lutsenko dantzan ere ez da, Gori Makala Fermi. Alexei Lutsenko da taldean garaipen gehien lortu dituena, 5 Romango itzuli irabazte. Taldeko irabazlea, Lutsenko ziklista gaztea, oso gazte zela pasatzen, baina aurten bezalako
Eroriek ere ez dute gelditzen. Etapa hori, birritan erori eta irabazi egin zuen. Harrapatu egin zuten. Hor begira nola irabazi zuen. Irabazi egin zuen, Tirrenon, bai. Horietako bat, Adam Jason hor. Eta ospakizuna, Alexander Vinokourov handiak, txapeldun olimpiarrak, Londresen lortu zuen garaipen hori, Vinokourovek. Joan Izagirre, Parin izan lortako garaipena. Etapan saikapen nagusirako aukerari gabe geratu zen, aurreneko bi egunetan izandako haizea besen ondorioz, Proventzako irabazi zuen gorkak, hori Pello Bilbao, Luis Leonek ere irabazi zuen, Murtzian Alejandro Valverde menderatuta. Fulsan hor Tirren atiratikon, sekulako etapa garaipenan lortu zuen erakustaldi eman da, taldekakoan ibili ziren kaskar eta horregatik ezin izan zuten irabazi, baina hau Magnus Kort. Nielsen inoizko olaturik handiena harrapatuta dabil astana ia, zele denboraldia zera politen gintzen, baina ja, urtengoa marka guztiak hausten ari da astana, urtengo denboraldia zera honetan. Eta esan duguna, hemen itzulian, hor dauzka, batetik Jon Izagirre, Pello Bilbao hor dago, Fulsan ez da bilaparte, taldeko hirugarrena da Fulsan, jako Fulsan aurreneko amartatik kanpora dago, minutu eta 17 segundora esan bezala Pello Bilbao 54, Jon Izagirre, bigarren postoan dugu, 33 segundora, beraz, inoiz izakotan, aurten behar du. Lasterketa mugitzeko oso baliabide ona ditu, bereziki lan hori Pello Bilbaok eta Jako Fulsenek egin beharko dute, eta Gorraizko etapan erakutsi zuen, Gorka Izagirrek ere nolako astinduak eman diezaizkioken, Omar Freire hor dago, taldea indartsu dago eta gero erramaterako ohiko maila ematen baldin batu behintzat Jon Izagirrek abagune oso egoki izan dezake. Hor Martinez, Daniel Felipe Martinez, Erne gizon horrekin ere, Erne. Ez da oso ezaguna, oso gaztea da, baina gauza onak egin ditu. Aurten hasteko eta behin, Kolonbian erlojuaren kontrako txapelketa irabazi zuen. Han 3. amaitu zuen gero Kolonbiako itzulian. Eta Parin izan eta Paris zailena gogorna irabazi zuen. Berak hor 4. postuan bere burua ikusita, horrek ere esango du, ni hemen garaipenerako nago. Eta lasterketan oso ondo kontzentratuta sartuta dabil eta ustekabekoa, edo zeini emateko prest 22 urteko gaztetxo hori. 23 beteko ditu hile honetan. Iaren 25koa da. Ia urrats polita mantzuen. Iaz garaipenik ez zuen lortu, baina World Tourreko zenbait probetan aurreneko 10 sartu zen Katalunian 7. Kalifornian podiumean turra egin zuen 36. izan zen. Eta aurten Kolonbiako turrean podiumean izan genuen taldekako irabazita. Eta gero berak Paris-Nizan lortu zuen bakarka iesaldi gogor eta luze batean. Daniel Felipe Martinez, atzo segundo galduta dugu saikapenean. Itzuliko 4. etapa, bihar etzitan mendiko etapa handiak dira jokuan, ez da giro izango. Bihar bertan 7 mendateko etapa dute. Hasteko Morga, Natxitua, Bedarona, Arribineta, eta moldatuko dira, baina gero izango dira komeriak. Baina izua, igotzen hasten direnean, izua trabako izango dute segidan, eta etapa mailan usartzatik gora, azken igoera, arraten amaitzeko. Azken 50 kilometroak bizi-biziak dira, eta oso gogorrak. Eta ez ahaztu, astean nola doan. Errimuz bizi, eguraldi txarrarekin, gorputzak hipoituta daude, errekuperazioa ez da erraza baldintza hauetan, eta horre guztiak ere bere zamatxoa jarriko du 2 eta etzeko etapetan. Pentsa gogaikarria dela ibilera baldintza hauetan. Begira hor, irudietan aldi hemen ikusten dugu motorrak atzeko gurpilean botatzen duen Zipristina. Pelotoian babes kontuak eta askotan aipatzen ditugu, eta babesa lagungarri da ezinbestean esfortzu egiteko garaian. Baina baita kasu eta baldintza hauetan ondo nazkagarria ere. Izan ere, ahoa zabaltzen duzunean aurreko gurpilak botatzen duen Zipristin guztia, ur hori eta lurretik datorrenez kasu askotan zikina, dena ahora joaten baizizu. Oso deseroso biltzen da pelotoi barruan ere horrelako eguraldiarekin. Lideraren taldea sendo. Lideraren taldeak orain gizoma fitxatu du. Lehen ere taldean ibilitakoa, Archibald. Sean Archibald, Zeranda berrikoa, 30 urte baditu. Orain dela bizpahiru urte eroriko bat izan zuen, gero osasun arazoak ere bai, talde apaletan ibili da, eta orain, aste honetatik aurrera, bora taldearekin. Hasiko da lehiatzen Sean Archibald,
30 urteko Zelanda berritarra, gizon azkarra. Esprinterra da, nonbait Saganen trenoa indartu nahi dute, hor dauzkate Bennett, Ackerman, McCarthy eta... Hori izango da, aitzakia, ez dakit bestela... San Bennettentzat ere uste dut mesedegarria dela. San Bennettek aurten, lehen urtetik aurten gora urrats handia egin du eta garaipen onak ari da lortzen eta munduko gizonik azkarren aurrean. Groenewegen bera menderatu zuen Paris birrita. Horan mintzat Saganen aitzakian. Eman dute albisteren berri, alegia Saganen trenoa indartzeko egindako fitxaketa bezala. Aipatu dute Boratik. Zelanda berriko gizon azkarrarena. 52 kilometro etapa bukatzeko biterdiko errenta. 7 lagun eguneko ihesaldian tartean Mikel Iturria. Mikel Iturriak 2016an egin zuen debuta Euskadi Muriasekin iaz Espainiako buelta ezagutu zuen. Itzuli handi bat probatu zuen iaz. 27 urte ditu Mikelek. Eta lehen aldiz ari da, itzulian, Mikel Iturria? Itzulian debutaria. Niren sarian honenen taldetxoan izan genuen. Nieve, Orpeiza, Agirre, Berona, Alfred Egita, Pogačar, Luis Le Prades eta bar elkartu zirenean antzen Mikel Iturria. Kataluniako bolta ere egin du, aurten. Iaz esaterako, Zitainako turrean taldeko izan zen, aurreneko gehietan amaitu zuen. Alejandro Valverdek irabaztako Zitainako turrean. Eta iesaldietan gehiagotan ikusi dugu, hemen Euskal Herrian esaterako, Ortiziago klasikoan ikusi genuen, bere debut urtean, eguneko iesaldi harrapatuta. Usabiaga isiri dago, eta nego izan beharko du, eta afizionatuetan, Usabiaga, aiztondu irabaztako da. Mikel Iturria. Alkizan amaitu zen edizio irabazi zuen. Gero, Nafarroko itzuleari irabazi zuen, Toledon etapa igantzi altxasu, Euskaldun torneoa, Gipuzkoako txapelketa, asko ibili zen, Mikel. Asko ibili zen afizionatuetan, asko. Profesionaltara llegatzeko, afizionatuetan asko ibili beharra dago. Horrek ez duzen denek garaipen asko izaten dutenik, baina erregularrak direla, normalean etapa eta ibilbide gaiztuetan ondo moldatzen direla, edo sprintetan azkarra direla, edo erlojuaren kontrako saioan espezialista direla. Hemen profesionalik txarrena ere oso afizionatu ona izan delako. Dago normalean, bakarren batek mai gaina jarriko lidake salbuespenen bat, baina salbuespenen galbo batera utzi eta normalean afizionatu mailan oso ondo ibilitako txirrendularia daude profesionalak. Bero batzuek bilakara hobea izaten dute, beste batzuk askarragoa, batzuk bilakara eman ezin da egoten dira, beste batzuek lesioek edo izaten dituzte, 1000 arrazoi egoten dira, behin profesionaltara ailegatuta gero, gora edo bera edo etxerako bidea hartzeko. Baina horruntza ailegatu diren danak, bentsa oso afizionatu eta oso txirrendulari onak izan direlako ailegatu direla. Eta 2017an esaterako, bere bigarren urtean, eroriko txarrak izan zituen, Mikel Iturriak esaterako Madrilgo bueltan, Valdemoron amaitu zen etapako azken kilometroetan, erori eta etapa amaitua zuen ere gero erietxean, esan zioten ezkerreko radio burua utxita zuela. Eta urte horretan bertan, limusanean, abuztuan, beste eroriko txar bat izan zuen, izterrezura utzi zuenan, eta hilabete batzuk geldi egin behar izan zituen. Zertan gero hori abuztuan irailaren 18an hiltzetako bat kendu zioten. Eta irabazi zen, Australiaren gizona Arrabolan jotake. Jaime Navarro fisioarekin egin zuen lan. Donostiako Hegalak zentroan Mikel Iturriak, hor da iesaldi harrapatuta. Azegiro berriz ere esan da. Oso txarra, oso txarra. Eta euriagatik eta behin gorputza busti eta temperatura horretan gorputzak izugarri sufritzen du. Izugarri, sorgor galditzen da eta giarrei hor errendimenduaren mailarik gorena eskatzea oso eskaera txarra da. Normalean protesta egiten du eta errendimenduan gora berak ere horregatik izaten dira. Beraz gaur, norbaitek bikotz gaina erritmoa ikeragarri behartuko balu, ustekabeak ere izan daitezke.
ezin izenik jarri. Baina baldintza zail hauetan gorputzek gora berak izaten dituzte. Bero-arekin bezalaxe, hotz-hotzarekin ere. Denak ez dira berdin egokitzen. Denek ez dute berdin erantzuten. Eta erne. Ikozganek, 5 kilometro ditu. Aurreneko kilometro eramangarria. Aurrenekoaren ondoren, gogortasun handiko mendatea da Bikozgane. Bikozganen gehiago izan da itzulia. Demarki eta Berona erdia serrute bili dira tarte batean. Pelotoia luzetzen, nik uste du lasterketa orain hasiko dela benetan etenkatzen. Ja 50 kilometro falta dira, diferentzia ez pentsa txikia denik, 2 minutu eta 20 segundu. Pelotoia lanen arita aurrekoak uste dut orain arte, iesaldi gehienetan gertatzen den bezala, indarrak zertxoai gordetzen ere egon direla, eta haiek orain azken 50 kilometrotarako gordean euren giharretan utzi duten hori erakusten hasten direnean, diferentziari hainbestean eutsi diezagete. Mendatea dago, eta mendatean ikusiko dugu Bora Hans Grohe taldeak edo beste norbaitek zer ritmo jartzen duen, baina etapa, un erabakigarrian eta intensitate emateko oraintxe dago. Aurrera, Alfonso. Bai, lankideok, gurekin dugu Xavier Muriel. Bueno, Mikel Iturria hor, dena ematen. Bai, egia esan ikusi ze iesaldi, ze izen dauden, da horretea oso zaila da. Gainera, tropelak badiru didena kontrolpean daukala. Bai, esan bezala jende importantea dago iesita eta, bueno, bai. Egiten da. Kableak bustita dauzkago. Eta ez da harritzekoa. Bai, aurreko honetan ez da girona honik izan, baina hau, gaurko markakoa doa. Hor itxusia oso, Carmen, itxusia eguraldia oso. Ez da bezertarako gaur. Gaur sufritzeko. Hor, abiadura 40, 50 denean bustita, eta gaur egun oso erropa hona ibiltzen dutelarik, erropa gainera aldatu dezakete, ez barruko erropa, baina gainekoa behintzat oraintxe kendu, oraintxe jarri, oraintxe akaso beste bat hartu, morrontza lanetan aritzen diren txirrindulariek hori behin baino gehiagotan egiten dute, atzera autora jaitsi da, baina ala eta guztiz behin gorputza bustea dagoenean horri buelta ematea, temperatura honetan ez da batere erraza. Zeberio, orain laster, esprina izango da, bonifikazioa izango da jokuan esprinan ieslariak direnez. Berona iruditzen saiatuko dela, horrena pasatzen 3 segundo hartzen. Carlos Berona. 2 minutura gerturatu da pelotoia. Eta Bikozgane etapako mendateri zailena, kilometro gutxi barru igo beharko dute. Bikozgane orain horrena, 2011ko itzuliak irabazi zuen, Mikel Albasini, suitzarra izan zen, lasterketa buruan, Albasini pelotoian da, Micheltonekin. Lasterketa buruan izan dagoak, Cristian Van de Velde, 2 urte lehenago, 2009an, Beltran Andaluziarra 2007an, Unai Etxebarria izan genuen 2004an lasterketa buruan Bikozganen, Alberto López de Munain, Arabarra, 2000 urtean, aurrez, 98an Inigo Txaurre, Euskaldunak, beraz, urte horietan protagonista Bikozganeko pankartapean. Gaur Iturria dugu lasterketa buruan. Eta Borak ordezkaritza etapa guztian pelotoia gidatuz. Schachmannen morroiak. Schachmanek goratu bi gizon ondo kokatuta dituela sailkapen nagusian. Konrad 3. tokian, Buchmann bata zein bestea itzulia hundietan gauza politak egindakoak dira. Euskal Herriko itzulian bertan euren buruaren berri emandakoak dira Konrad eta Buchmann. Eta urten eren Schachmann bera ari da arrasto uzten Euskal Herrian. Euskal Herrian ez leku askotan ari da arrasto uzten, jende harrituta dago Schachmannen ibilerarekin, taldera llegatu berria da eta bera oso pozik dago taldean nola hartu duten, taldean duen giroarekin. Hala aipatu zuen aurrekoan, itzulia hasi aurreko elkarrizketa batean,
taldera ailegatu eta hain talde handia izanik eta zenolako harrera gozoa izan zuen, eskertua dagoela taldeak nola hartu duen ikusita eta orain bera erantzuten ari dela ikusita, dena ezin hobedoa, bai Schachmannentzat ala Borarentzat. Quick stepen izan zen, Lefebvrerekin, Maximilian Schachmann. Beira aurrean ateri, eta ja erropa kentzeko eta moduan Carlos Verona. Askotan, bustita dagoen erropa berez, gorputza babesteko bustita dagoen erropa berare kaltegarri izaten baita. Ez da hain azkarre hortzen eta azala beti ere erratzago lehortzen. Horregatik batzuetan nahiago izaten dute eskularru luzeak edo oinetakoak estaltzeko eta babesteko eramaten dituztenak eta kentzea. Baina garbi dago irudi horretan ikusi da ja lasterketa un erabakigarrian sartzen hasi dela, 2 minutuko langare hautsi dute, ja aurki mendatea ere agertuko da eta ja apustu serio egiteko garaia hasi da iristen. Arteara bidean doaz orain. Arteatik gora dute, bikozgane. Tarteko helmuga gogoratu, laster izango dute tarteko helmuga. Carlos Verona, sailkapen nagusian, 22. dago, Carlos Verona lasaizik joan hor, autoaren parean ikusi dugu, Movistar taldeko Madrildarra. Bora Hansgrohe taldeko denak, aurrenengotik azkenekora, neguko elastiko jantzita. Hemen buru-buruan da hau, Cesare Benedetti italiarra da. Iesaldetan ibiltzailea da, bera ere, baina hemen ez dago iesaldietan ibiltzeko aukerarik. Orain bintzat, Schachmann lider den bitartean ez. Hau Elizond, atzo ikusi genuen lanean galanki. Taldeki diren baten euritako hartu du eta atzean autoaren zain geldituko da frantziar txikia. Autoaren zain dago, atzera begira, autoa gainera etortzen zaion, Kenny Elosiondi hor soberan dituen elastikoiek eta mateko. Goiti bera, dana luzez jantzita, horrek hotza, euria, sufrimentua erakusten du gaur. Eskaiko aurreneko sailkapen nagusian harrapatzeko atzera dago, joan berra, Eskaiko aurreneko ez dakit, Rosa bera ezote den, ia 37. Diego Rosa, 2 minutu eta 32 segundora, gogoratu Eskaik atzoia erorikoaren ondoren aukera guztiak galdu zituen, Geraint Thomas eta Kwiatkowski atzerapenarekin helmugaratu ziren Kwiatkowski, gogoratu, itzulia utzi egin duela gaur. Ertenan baja politak, baja aipagarriak izan dira. Filipena, Jeniena, eta Jon Irizarrirena, eta behin eta pasita. Jon Aberasturi eta Kwiatkowski erretiratu dira. Denera 7 lagunek utzi zuten etapa amaitu gabe. Esaldian hor azkeneko postuan, Gremai, Etiopiarra, Michelton taldeko txirrendularia, gero Adam Yates edo Mikel Nieve edo Normai mugituko balitza horrek ere hor talde lana egin dezake. Ibilbidea gaiztotzearekin batera eta pelotoia orain pixka bat lasaitu baldin badare diferentziak bera egin du. Ja, pelotoi buruan ageri dira Astanakoak, ageri dira Education Firstekoak, atzo Hugh Cartik ere atzerapen handi izan zuen, Hugh Cartik elojoaren kontrako saio oso nagin zuen eta bazirudien ura ere sailkapen nagusirari begira egon zitekela, baina atzo minutu eta 6 segunduko atzerapena izan zuen txirrindulari britainiarrak eta orain uste dute Education First taldeak emandako agindua dela Daniel Felipe Martínez kolonbiarra babestu behar dutela, alik eta gutxien ekatu behar duela 2 eta etziko etapa erabakigarriak ailegatu arte. Errepidea gorantzako joera handu, tarte honetan. Eta inguruak berde. Egongo dira, berriz ere. Sano berde. Begira, noruntza doazen. Han amaieran ikusten da, goruntzako joera, sasi ordeka aldien behin behera ere bai, baina sigi eta saga, beti goruntzako joerarekin. Bailara zaldatzen ari da orain, itzulia. Minutu eta 38 segundo, ari zaio jaten pelotoia poliki bada ere. 45 kilometro asko dira, kilometro asko eta gainera gogorrak. Ikozan, segidan, eta gero Zararamoko igoera bikoitza. Bikoitza ez bi aldiz ego behar dutelako, bezik eta bi tarte dituelako igoerak.
Horrengo zatearen ondoren jetxiratxo bat, jetxira bihurria, eta bigarren zati bat, baita ere gogorra, auskorra, ia arrigorrea geizten hasi aurretik. Ingurumari hauetan profesionalak zirenean eta aldez aurretik ere bai, hor bi bailara bietako garai bateko profesionalak ibiltzen ziren. Cesar Solaun, Oskar López Uriarte, Julito Barcina, Jon Unzaga, eurek esaten zuten ez behintzat, inguru horietan askotan euren kabuz bakarrik atera eta elkar topo egin eta taldetxo antolatu eta kilometro luze askoko saioak eginak zituztela. Xan Garrido, Guakoa, Txema del Olmo, denek inguru hortara jotzen zuten. Astana ere hemen da ba, Astana hemen da. Astana eskuinetik, ezkerretik, Toni Martin gaur ere. Atzo ere makina bat, kilometrotan egon zen horrelaxe, gurpila eskainiz taldekidei, babesa ematen, bera buruan jarri, erritmoa, haizea janberak, nekerik handiena berak pilatu, taldekideak errazago joan daitezen. Toni Martin alde batean, Omar Fraile bestean, eta gu iragarkitara. Iragarkin bestean jarraituko dugu, Arrigorri gara bidean, errepidean dugun etapa honen zuzeneko kontaketarekin.
Bikozgan igotzen hasi dira, bai aurrekoak, ala pelotoikoak, ia zirak eta kentzen hasi da jendea. Mendik aurrera hotzik ez dago. Ez behintzak gorakoan. 4 kilometroko aldapa, orain 4 kilometro geratzen dizkio lasterketa buruari, hauei zerbait gehiago. Hauek zatirik gozoenean doaz, Alfontxo, beste ia errepideak gogortzen ari zaie. Bai, eta ikusi egin behar tropelak ze jarrera hartzen duen. Ze nahi duenak gehiago gogortzea egun hau, badauka tartea hemen, Bikozganen gora. Eta ikusi egin behar zer gertatzen den. Oraingoz asko gogortu gabe diferentzia behintzat nabarmen egin du bera. Pelotoia zabal-zabaldoa, erritmoa ez du inork aparte gogortu, baina aurrekoen lehengo kilometrotako joan nonbait antzematen ari da eta begira minutu bat eta 6 segunduko aldea baino ez dago. Pelotoian egia esan norbait mugituko balitz berehala egingo lukete bat segureski aurrekoekin. Pelotoian kontrolana, elkar zelatatzea eta horrelako kontuak nabarmentzen ari dira. Dugu pelotoia errepidearen zabalera guztia hartuta bada mugimendu. Kofidiseko Nikola Det. Aurrean, zazpiak elkarrekin ziren, azkeneko ikusi ditugunean. Aurrean Iturria, aurrean iesaldietan maixu den Alessandro De Marchi, Iturria eta De Marchi ez Espainiakoetan elkarrekin izan ziren. Azkeneko etapan, elkartu ziren biak, lasterketa buruan, iaz Espainiako bueltan De Marchi, etapa irabazi zuen, etapa ikusgarria irabazi ere, Ribera Sacran, Galizia aldean, ondo kostat egindako iesaldi batean lortu zuen garaipena Alessandro De Marchik. Gero beste alegin bat egin zuen, Euskal Herrian izan zenean iaz, Espainiako buelta, Oiz mendian amaitu zen etapan, gutxek irabazi zuen egun hartan, alde egin debil izan gaur bezala Alessandro De Marchi. Eta esan zela gero Madrilen, Castellanan pelotoia aurre hartuta aurreneko iesaldia aleginean, Iturria ez ezik, xetut ere han izan zen, Kofidiseko xetut egun hartan. Bikozganek eutxe egiten dio, Bikozganen ahalegindu beharra dago, erritmoari eusteko, Bikozganen mendate itoa da, goaikarria oso, zaila. Tentea azkeneko 2 kilometrotan behintzat, tentea eguneko bataz besteko 10-etik agertu eta tarte askotan handik gora ere bai, eta hor ikusi da gainera eskubiruntz bihurgune bat hartu dutenean, naiz eta Nikola Edet frantziarrak erritmoa bizitu nahi izan, erritmo motelean igo berreko mendate gaiztoa dela Bikozganen. Nikola Edet orain arte ez du ez asko ikusi, Nikola Edet gainera mugitzen den horietakoa da. Eta De Marchi aurrera egiten, Metro batzuk hartuta, errima gogortzen, badaki atzetik datorera tropela. Iturria ezinean. Almena duenak egiteko garaia du eta orain baino lehen ere garaia bazen. Minutu batera pelotoia gerturatzen denean, helmugarako 40 kilometroren faltan, itxaropen txikia gelditzen da, ies egindakoen artean. Hortxe, De Marchi, bere gurpilaren bila Berona, gero Gremai. Alessandro De Marchi garaipen asko dituela esan dizugu, asko onak ditu. Esango garaile kopuruz punta-puntakoa denik, baina garaipen politak iaz lauzpabos garaipen hortu zituen, eta iaz garaipen berezi bat izan zuen, Espainiako bueltaz gainera, demoraldiko azkenekoa. Emiliako giro irabazi zuen De Marchik. Eta hala esan zuen, bere garaipenik handienaren parekoa zela, Emiliako giro irabaztea, Italiako lurretan lortutako lehenengoa zela, gogorarazi zuen proba amaieran De Marchik. Hartan azken 3 itzuliak, zirkuituan egiten den lasterketa da, Emiliako giroa, azken 3 itzuliak lasterketa buruan bakarrik egin zituen De Marchik. Rigoberto Urán eta Dylan Teuns izan ziren berarekin gero proba amaieran podiumean. Aldaketa pelotoi buruan Mitcheltonek erabaki du lasterketa gogortzeko menitzaiola. 3. postuan jarrita, Dan Yates hosti ikusten duzue, Lepoko ere bai, hotzak pasa ez dezan, eta 2 taldekide jarri ditu lanerako. Schultz horietariko bat. Paulson ere bai. Eta herripa benetan gogorrak ditu, Bikozganek, ondoko 12ko pendiza dituen herripa pasatuko dute orain, lasterketa buruan doazenek, eta benetan gogorra Bikozgana.
Lasterketa burua sakabanatzen ari da. Eta oraindik 2 kilometro terdi geratzen zaizki aldapagora. Orozkora jaitsiko dira segidan. Orozko Areta Ugao. Eta Ugatik Zaratamorako bidea hartuko dute. Etapako azken gaintxoak harrapatzeko. Minutu pasatxora pelotoia. Betancur ere hemen da. Carlos Betancur, kolombiarra. Adam Yates, ondo kokatuta. Mugan, euria zarra-zarra. Eta Demarki erritmo polita jartzen, lasterketa buruan. Bai, pelotoia ez dago barkatzeko eta aurrean ez zer egin nahi duenak egiten hasteko garaia du. Demarkik hor segitzen du. Ez du hausten eta horrek esan nahi du, hor aurreneko postuetan diren Demarki italiarra, Carlos Verona, Gremai etiopiarra, Monfort eta Storer denak ere indarrez antzeratxu doa zela. Ez dago desberdintasun handi hondirik. Monfort ere kamustu da, garai batean horrelako iesaldietan askoz ere etekin handiagoak ateratzen zituen eta pelotoian ere hartaldean arti errenak bezala, gizonik aulenak, interrez justuen daudenak, behira nola ari diren nabarmentzen atzealdean. Monfort bere garaian errojoaren kontra asko ibiltzen zen. Irabazitzun egiten, baina postuak... Txapeldun, ben baino gehiagotan izana. Baina itzule handietan, postuak beti egiten zituen erlojopekoetan. Errematatzailea etzen, aldapa ere ondo pasatzen zuen, sasoian zegoenean, oraia, zu esan bezala, kamusnen hasita dago, urteak ere bai, usadaga. 36 bat izan baitu. Maximo Monforte. Horiek maila uneko lana egin dezakete, baina garaibateko pedalkolpea bizilegiak adirazten du eta garaibateko pedalkolpea galdu dute. Esperientzia bat dute, talde bati osotasuna horrek ematen diote, lasterketa askotan parte hartu dezakete eta horregatik eusten diete, baina bestela arlo fisikoan onenak eman daudela ezin daukatu. Storer gurpietik kanpora Australiarra eutxi ezin da. Australiarrak iaz egin zuen debuta. Ezin du Storerrek. Eta hemen ezinean joateko aldapa handia dago. Nikola Edet, orantxe harrapatuko du pelotoiak, agerralditxo bat eskaini du Nikola Edetek, Espainiako bueltan mendiko sari irabaztaka bada. Oso ziklista saiatua. Sasoian dagoenean, iesaldirik gehienetako partai. Gertu da, eskaik esan bere aukerarik onenak, ja etxean ditu, baina zerbait egiteko gogoz hortxe daude, oraindik sailkapen nagusiaren jokotik kanpora gelditu baldin badira ere. Kiakowski gaurkorako gizona proposatzen, baina alperrik erretiratu egin da eta begira Mitcheltonek orain gogortu du, Mitcheltonek orain gogortu egin du eta hau antzemango da. Pelotoia ikusiko duzu orain nola luzatuko den, hor lehendabiziko 10-20 postuetatik atzera, begira nolako zalaparta hasi den, Adam Yatesek erritmoa bizitzeko agindu eman eta gero. Lasterketan dago oraindik Adam Yates. Ez du etxi nahi, lasterketa irekia dago gainera. Izan ere, favorito nagusi batzuk etxera joateak. Shagmani eta Jon Izagirre eta horlako txirrindulari aukera hona eman die, baina atzerago dauden maila handiko beste gizon batzui ere aurrera egiteko atea pixka bat zabaldu egin zaie. Turrea bildu du, pelotoiak. Honen egin da, Mikel. Eta aurrean buruan Demarki eta Verona bakarrik, eta behelainoa bikoz ganan goian, tontorrean. Mikel Landa ere buru-buruan, Mikel Landa. Adam Yatesen gurpilean Fulksan dago eta bere gurpilean atzean Mikel Landa. Hemen izen nagusiak agertzen hasi dira, honek borrokarako gogoa eta intentzio erakusten du. Azken hitza oraindik ez dut esan, itzuli etzaile batere ondo hasi, atzerapena pilatuta, batzuk erlojuaren kontrako saioan erdipurdi biltzegatik, beste batzuk eroriengatik atzo segundu batzuetako galera izan zuten, baina oraindik txirrindulari handiak dira eta lasterketan sartuta daude. Hauxe da lasterketa burua. Alessandro Demarki italiarra, Carlos Verona espainiarra. Herri eta edo egiten ikusi dugu hor Carlos Veronari.
Biak ere mutil tantaia handiak. Bero hor Mikel Landa zabalduta. Mikel Landa atzera begira, aurpegia serio jarrita, elastikoa zabalduta, Gorka Izagirre ere hor dago, Enrik Mas atzeragoan dator, baita Daniel Felipe Martinez ere hemen erritmoa gogorra da, erritmo honek ez dauka berriketarik, hemen gauzak serio jartzen hasi dira. Hugh Carty ere bai, Daniel Felipe Martinezen taldekidea. Lucas Hamilton ari da erritmoa jartzen. Kopi Bartali aste irabazi du txirrindulari horrek. Antze Mikel Landare eta etapa garaipen bat lortu zuen, biek ailegatu ziren ihes eginda. Alfonso Arroyo gaipatu duen behelaino hor dago. Ja, eta behartuta, igotzen behartuta indarkari dira, zuti jarrita. Eutxe egiten dio mendate honek. Gogorra da, bikozane gogorra dela. Arteatik Orozkorako bidean, bikozgane. Hemen Mikel Landa, goruntza begira, zeharka. Ea zer falta den edo zer datorren edo... Eskubian fluxan dara ma. Eta atzerago Gorka Izagirre. Enrik Mas. Atzo Masek kolpe hartu zuen, baina itxura batean. Lehian segitzeko modu onden Enrik Mas. Abadan jeiz da. Favoritoen artean atzerapena undintxuena duen gizona minutu eta 41 segunduko atzerapena dauka. Liderra, pikima da atzerago, ala? Bai, hor dator, lider. Hau Daniel Felipe Martinez, hor eskuinerago, Jon Izagirre, Astanakoa. Teuns ere hor da, atzatzerapena izan zuen gizona. Kontra ikusi dugu, zazatzeko dizuna, erritmoa bizitzen, mendiko saikapenako puntua jasotzeko asmotan, Alessandro De Marchi, bikozgane gainean. Berona gurpilean du. Oso garapen luzearekin bata zein bestea. Horrez dago, Chris Froonen kadentziarik. Eta hemen ez dago aparteko mugimendu. Aparteko erritmo aldaketari gabe ari dira igotzen, bikozgane. Gainean dira, pasa dira arrastotik, Alessandro De Marchi eta Berona. Mai, iesaldian ibili diren gizonak. Ford. Zazpikotea desegin eginda bikozganen. Eta zazpikote horretan nabarmen geratu dira indartsuenak aurrean. Etapak gogorra doa oso. Orain beherakoan gainera, gorakoan esfortzu eginez hotzak ez du kalterik egiten, baina orain beherakoan ondo babeste espaldin badira berriro ezur muinetaraino sartuko zaie haizea, haize hotz hori, eta horrek arazoak eragingo dizkie. 26 segunduko tartea baino ez. Azterketa lanean horrela jarraitu ez gero atzean dago. Aurrean doazen bi mutiltantaiak ordekarako oso ezaugarri onak izan arren. Urpoto hor geratu da, Enrik Mas. Urpoto jasotzeko asmotan gerturatu zaio laguntzaileari, baina... Gorkoa jasoko du norbaitek, lehen errekara botatzen ikusi ditugu Fermin eta ura haiek ez dute patu hobea. Haiek itxasuan amaituko dute eta itxasuan bada lehen ere fotoen beharri gabe nahikoa plastiko eta zikinkeria. Lehen mailako mendatea. Orain horrena Albasin izan zen lasterketa buruan. 2011an pasatzen orain horrena itzulia bikozganetik. Eta hemen gogoan izan, Arrigorriagan 2006an Koldo Gilek irabazi zuela. Euskal bizikletako etapa izan zen aurrenekoa eta lidertza hartu eta azken egunera arte eraman zuen eta nagurainen erlojuaren kontrako saioara irabazi egin zuen Nafarrak. Beronak lanak, lanak De Marchiren gurpilari eusteko aldapa behera. Alessandro De Marchi arriskatzen ari da eta Espainiarrak lanak ditu eusteko. Iurgune pare bat nahikoa izan dira gurpiletik ateratzeko Italiarrak Espainiarra. Alessandro De Marchi ez dago iesaldia nola nahi saltzeko asmotan. De Marchik iesaldia harrapatu badu, duen guztia bertan utzi nahi du biarretzitan egia esan, ondo bidean nagusikoen arteko lehian erabakiko dira etapak. Normalean. Dekanin Quick Step taldeko gizonak goitiperakoan erritmoa bizitu nahirik. Eta Zaratamotik Arrigorriagarako jaitsieran ere
antzeko zerbait ikus genezake, eta jaitsiera bera erabaki gerri izango da. Zaratamo arriskutsua da, mendate gaiztoa da, 3. mailakoa, baina gaiztoa. Gaiztoa bi zati nabarmen desberdina dituelako. Gora, gero jaitsi egingo da, eta berriro gora. Hor zabalera. Badazpada, hor ez dago etzaterik, hor etzanez gero hankaz gora. Ikusi orain, beste jaitsiera batzuekin alderatu beste egun batean eta txirrendularia zeinen gutxi etzaten diren. Zenbatak gehiago etzan, nolabait ere gurpilak, superfizie gutxiago harrapatzen du zoruaren kontra eta laprast egiteko arriskua handitu egiten da. Guztian, horrean, hobeto eusten dio eta horregatik horregari eutsi egiten zaio. Hor begira, ez dire ia bat ere etzaten. Bat ere ez, nahiko zuzen bezala joaten dira, beldurraz neurri batean. Disko galgak dira, egokiak. Zoru hauetarako. Eta Zaratamoko igoera aipatu duzue, eta hor Zaratamon segundu batzuk mate ateratzen baditu, tarte txikirema lortzen badu gainean, asko iroaz eta izango du Arrigorriagako helmugara iristeko. Txistu batean jaisten da. Dena jetxiera, 2 kilometro estetik. Eta jetxiera azkarra, bihurgune pare bat daude, baina jetxiera azkarra. Eta igoeraren zatirik zailena, nik uste bigarna dela. Lehen da bizi igo egiten da, gero kilometro bateko jetxiera dago, eta gero berriro beste kilometro bateko igoera. Askotan esaten dugu, txirrendulari batek esfortzu bat egiten duenean, eta gero atxeden aldi batean jetxiera dagoenean, hor gorputza nagitu bezala egiten dela. Eta berriro esfortzu bortitza eskatzen zaionean, hor askotan aipatzen dugun azido laktikoa, esfortzuaren ondorio sortzen den hondakinen nolabait esateko, ikeragarri igotzen da eta izugarrizko hanketako mina eragiten du. Eta hor gorputzari buelta ematea batzuentzat oso lan nekagarri izaten da. Beraz, bigarren zati horretan, jaitsira osteko aldapatxo horretan, hor norbaitek erritmo aldaketa bortitza egiten baldin badu, hor lor dezake garaipena lortzeko beharrezkoa izango den abantaila. Orozkola bidean, lastertira Orozkotik letara joko dute. Itzulia dau, 4. etapa, Iarkoa eta Etzikoa geratzen dira honen bestez, eta bata zein bestea mendiko etapa hundiak dira. Zuzenean Euskal Herriko itzulia eta gaur iluntzean gure kasa programan. Zuzenean arituko dira nere, Gernikatik arituko dira zuzenean. Korrika dela eta, 21. korrika dago egun hauetan Euskal Herriko errepidetan, Gasteiza bidean. Korrika, igandean amaituko da korrika. Gaur gure kasa programa berezia izango da, Gernikatik zuzenean. Eta behin gure emanaldia bukatuta, gogoratu nahi dizuet, Valentziagaren oroimenezko. Laburpena izango duzuela, joantzen arun batean, joantzen igandean. Izan zen Valentziaga, Inigo Erosegi Bizkaitarrak irabazi zuen, eta igandean gertatukoaren laburpen bat eskainiko dizuegu Euskal Herriko itzuliko 4. etapa honen ondoren. Euskal txirrendularitzaren astea ez ezik, Eibarko eta ingurutako txirrendularitzaren astea ere bai baitau, Valentziagarekin hasi eta itzuliarekin amaituko dena 2 erretzitan. Bai, 2 erretzitan Eibar izango da, itzuliaren erdigunea. Eta Eibarren izan zen, Valentziaga urtero bezala. Baita, Euskal Herrian afizionatu mailan egiten den, Usabiagaren balimenarekin. Kontuz, Fermin, kontuz. Egun bakarreko probarik. Haundienetakoa. Ikeratu dut, Alfonso, ikeratu dut, Fermin. Bai, eta Inigo Elosegi aipatuta, esan behar, Valentziaga irabaztaz gain, Aiztondo klasikoan, azken urteetan emandako erakustaldik handiena eman zuela Inigo Elosegik, nahiz eta berak ez irabazi, Ondo bilitzen bai, Zierroenakoa, Aiztondo klasikoan, non ez da bilondo, 23 urtepekoetan Espainiako txapelketa irabazitako Bizkaitara Jose Antonio Momeña, den Biloba. Eta askok esaten dutenez, zurrumurru irratiak dioenez, Movistar taldearekin hitzartua omen dauka urrun urtetik aurrera profesionaletako kontratua. Iaz 23 urtepekoetan 2. urte izan zuen eta Antzuolan, Aialako zirkuituan eta Urduli zen ere irabazi zuen Inigo Elosegik. Eta urtean esan bezala, Valentziaga azken 2 kilometroak lasterketa buruan bakarrik eginda irabazi berri du. Oker ezpanez gainera, Inigo Elosegi datorren igandean Flandriako turrean izango da. Selekzioarekin, Flandriako turrean parte hartuko duen Euskal txirrendularitako bat izango da.
segundu lasterketa buruarentzat, Alessandro De Marchi italiarra eta Carlos Verona Espainiarra dira. Eguneko ihesaldiari jarraipena ematen ari direnak. Eguneko ihesaldian sartu direnen artean indartsuenak. Eta orain Kremai hau ere aurren ibili da, aurren egin beharko egin ondoren, orain geratzen zaizkion apurrak hementxe eskaini da ditu Adan Jaitzen mesedetan. Lasterketa gogortzen. Etiopiarra, Etiopiako txapelduna. Ez da, harritzeko izango agian, Etiopiako txapeldun izatea ez, kulturreko ziklista izanik. Ari dira, pixkanaka, kulturrera eta gertuezen. Datorren igandean Pairruben esate batelako, Delko Marsella taldeko Aleluiak egungo du debuta, lehen da bizikoz, Afrika beltzeko txirrendulari bat Pairruben izango da igandean. Honek 3 handiak ditu, bere palmarezen 3 handietan parte hartu eta amaitu izan ditu. Giroa, Turra eta Buelta, Kremai. 40 segundo, helmugarako 30 kilometro. Horren ibilbide alde izango dute. Harik eta azken koskari ekiten dioten arte. Haren eta ugau, izatamo aldera hartuko dute. Hor duzu, 10 puntu lehen mailako mendatea denez De Marchirentzat, Veronak 8, Historiarrek 6, Monfortek 4, Hamiltonek 2. Hamiltonia peroti buruan pasada. Lucas Hamilton, kopio hartele asteira bat zituen ziklista gaztea. Lazkautarrak eutxe ingo dio maillotari deskuidoan hemen punturik hartzea lortzez padute aurreko hauek, baina Ordurako menderatuta beharko lituzke. Ordurako menderatuta bestela handikan mugara, 2 kilometro eta erdi pasatxo besterik ez dago. Eta erne estrategia hemen. Education Festaldeko txirrendulariek hor gainsari hartu nahi dute Daniel Felipe Martinezekin. Bigarren postuan Kolombiarra. Bai, aurreko egunetan beste batzuk izan dira, bonifikazio segunduen bila abiatu direnak, aurreko entza daudenak bi hauek bilduko dituzte, eta hauek utziko duten segundo hori nahi dute Education Festekoek Martinez entzat. Atera kontuak zen olako garrantzia ematen dioten segundu bakar bati. Eta aurreko egunetan ere azpimarratu dugu. Orain arte jokatu diren Worldtourreko itzuli guztiak oso segundu gutxiren baitan erabaki dira. Paris-Niza, tirna diratiko zer esanik ez, segundu bakar batek erabaki zuen Roglic eta Adam Yatezen arteko lehia, eta Kataluniako Volta ere oso segundu gutxiren baitan. 14 segundu baino ez ziren izan bi aurrekoetan. Orozkon esprinean ikus dezagun, zeintza den segundoa, gora, Schachmann bera. Schachmann dala. Ez dakit, honen zalantz egin du neuk ere. Gorpuzkeraz eta hala iruditu zait, baina ez dakit. Borakoa dela, bai, hori badakigu kaskoa borakoa delako. Bestela gaur erropaz eta ondo estalida dabiltza denak eta hemen lehenaz gain komeriak daude gaur zein den antzematen ikustezagun errepikatuta. Ez nuke esango Schachmann denik. Arklen mauketan horren gorpuzkera ez da Schachmannena. Horiarekin ikusi duelen Schachmann honek ez dauka, horirik mauketan. Hori ez da Schachmann, horren hankak ez dira Schachmannenak, bikiak askoz ere sendoakoak dituela esango nukenik. Gero horrelakoak bota eta bestelakorik ere izaten dugu, baina Euripean itzulia. Euria dela eta makina bat komeri badara bilkite gure kamerek ere urtantez betetzen zaie eta sarritan garbitu egin behar bada ikusen zulentzako ez da oso atsegin izango hori, baina irudirik alik eta garbiena erakuste aldera hori egin beharrean dira. Ez da itxakerik alde horretatik, seinalerik ez du gautzen, nahiz eta giro euritsua eta itxia izan. Erasoa. Education First ere lanerako. Honek ematen du animoa. Zenbat jende eta zenbat txirrendulari dauden, lasterketa mugitzeko gogoz. Lasterketa irekia dago. Schachmann hor dago, Jon Izagirre hor dago, Konrad hor dago,
Daniel Felipe Martinez hor dago, baina atzerago dauden txirrendulariek ere lasterketa mugitu egin nahi dute. Eta euren taldekideei lasterketa dantatzen hasteko agindu ere eman diete. Horregatik orain hemen metro batzuk hartuta Hugh Carthy atzora arte, atzo atzerapena izan arte, salkapenean ondo kokatuta zegoen gizona eta bestea eskarmentu ikeragarrikoa. Michael Albasini. Lasterketa honetan gauza politak egindakoa da, Suitzarra. Orain igo berri dutean melatean, esan dizugu, 2011an, bera izan zela, Suitzarra izan zen, lasterketa buruan iesaldi batean. Galtzulian, bi garaipen ere baditu gizon horrek. Eltziegon eta Gueñesen ez daukate aparteko akordiorik. Aurrera baino gehiago atzera begira daude orain, eta txanda ematetan ere utsegiten ari dira beraz, bide motxa egingo dute horrela. Erotoiaren zain daude. Bidea egiten ari direnak, Demarki eta Berona dira, minutu erdia pasatxo buruarentzat, eguneko iesaldiarentzat. Bai, ondo usten ari dira buruan, Demarki eta Berona, eta azken referentzia ez dakit, 40 segundo ingurukoa, eta netan meritu handiko lan egiten ari dira, Demarki eta Berona. Orain Bora behintzat ez da inkeskatuta dengungo. Ja, Berona bera minutu eta 46 dagoela kontutan hartuta esango dute tira. Orain, etapa garaipenaren jokoan zerbait egin nahi dutenek ere badute erantzungizuna eta egin dezatela haiek lan pentsatuko dute. Schachmanen elastiko horia behintzat ondo babestua dukate. Hirugarren goatzen Schachman, Konrad baizik. Nagusiko hirugarrena, beraz, segundo bat hartuta, Izagirreri, bigarren postuak kendu dio. Behin-behineko sailkapenean, bigarren genuke Konrad. Begira mugimenduak honetenak kontrola zaildu egingo du. Orain, hemen arazoak hasi daitezke, Bora taldearentzat. Jendea mugitzen hasten baldin bada, horrelako iesaldiren batean, Pello Bilbao edo Fulsan edo horrelako norbait sartu ezkero orduan, Bora Hansgrohek berehala ekin beharko dio lanari eta erritmo biziarekin gainera. Aldea zertxoek gora eraman dute aurrekoek. Pelotoia luzatu da. Berriz ere luzatzen ari da orain pelotoia. Beraz, berriz ere behera egin behar du ondo bidean errentak. Mitchelton dabil hor buruan orain lasterketa gogortzeko intentzioarekin. Behar bada, Adam Yatesek, azken igoeran ere, iesaldiren bat edo zerbait sortu nahiko du. Adam Yatesentzat, igoera ez da bat ere txarra, Adam Yates erritmo aldaketa oso azkarra duen gizona delako eta igoera horretan berriro diogu bi zati daude. Igoera aurrena, gaitxira txiki bat eta gero beste kilometro bat, mina handi emango duen beste kilometro bat dago. Eta hor, erritmo aldaketa ona duen gizonak, bakarren batik kaltea eragin diezaioke. Garapen luzearekin bata zein bestea. Zutik hartzen direnean, ikusten da pedalulkope bakoitzean zen olako abiedura ematen dioten bizikletari. Orozko eta Areta artean lasterketa bata zein bestea, mutil luzeak dira, banan-banango mutilak dira. Uztarri horrek ez luke desorek handirik izango Fermin. Albasini pelotoi buruan jarrita, Mitcheltonek eraman nahi du ekimena pelotoian. Hau dena Boraren mesedetan, euren lanik gabe, Schachmanen elastikoa ondo delako, ondo babestua doalako. Albasini jarraitzen du. Eta Katuxak ere zerbait egin nahi du. Katuxak atzo ustekabean sartu zuen batalien. Eta pagaripenaren jokoan hirugarren amaitu zuen italiarrak. Aurten Katuxarekin da, Jumbo Visman ibili da. Jumbo Visman aurreko taldean, aurreko egituran, amaitu zuen Enrico Batalinek, Giroan etapa irabazitako ziklista bizkorra da, esprinter asko ez dagoen lekuan nabarmendu izan dena, behin baino gehiagotan, eta horrelako itxaropenen batek izango du segurenik Katux Alpezinek une honetan hor bere ordezkari bat tartekatuta duenerako. Katuxa premia larrian dago, Fermin, eta egoera larrian ere bai esango genuke, eta atzo Shell de Prix jokatu zen esprinterrentzat oso lasterketa egokia dena, Marcel Kittel, Katuxa taldeko esprinterrak, 5 aldiz irabazi duen lasterketa, batzo pelotoitik atzeratuta helmugeratu zen Marcel Kittel. Eta gaur komunikabide batzuetan zabaldu dute, Jürgen van den Broek, txirrendulari hoiak, Esportza, Flandriako telebistarekin komentarioak eta egiten ditu, eta arkatzo airiratu zuenez, txirrendulari profesional batek behar duen bizitzatik oso aparte da bilela Marcel Kittel. Eta esan zuenez gainera, zerbeza eta ardo galanki edanez. Garbi dagoena da eta taldeko arduradunek ere onartu dute, ez daukala ez buru ez hankarik
Martzel Kiterek oraintxe bertan duen sasoi puntuak. Ez dutela ulertzen zer gertatzen den eta Erik Zabelek eta Jose Azebedok adierazi dute ez diotela erortzen utziko. Behar bat arazoak izango ditu, motivazio falta batek daki, bere mailarik onenetik oso urrun, baina egoera larrian Martzel Kiter eta Katusha taldea. Egoera larrian Kitel, Katusha, egiturak ere baliteke zurrumurruek dioten ez, asko izaiten ari da eta Alpesinek ere esaute duen alde egingo. Eta beraz, ez dakit, gauzak ez dira ondo Katusha taldean. Kiterak urte hasi hainbeste hasi zuen, Mallorcan garaipentxo bat lortu zuen, eta bazirudien, iaz, bi lortu zituen, biak demoraldia ziren tirrenon, gero ezerretzen egin, gero arazoak izan zituen, itzuli honetako 8 sartzeko, eta urten baten zuen, arrastoa berriz ere topatu eta bere ohiko hilbidea egiten jarretuko zuela, baina nonbait. Harri eta zur gelditu naiz Jürgen van den Broek egindako adierazpenekin. Telebistan irudia ikusi ditutu Xabiaga. Gizen dago. Kitel atzean geratu zeneko irudiak. Peloti hundia doa, eta ordekan, ez da aparteko erritmo aldaketarik ustuta ikusten da geratzen dela ezinean taldetik kanpora marzik. Ez dauka pedal kolperik. Gizen dago eta harrituta horrek utzi naute. Jürgen van den Broekek telebistan egindako adierazpen. Zeinek esan bertzen, orain 2 urte, turrean 5 etapa irabazi zituen. Edozein urtetan 4, jaunda jabe, azken urteetan Mark Cavendissi erregetzak enduzion txirrendularia eta lastima da. Lastima bere ikuspuntutik begiratuta, lastima taldearen ikuspegitik eta pena ikaragarria txirrendularitzaren ikuspegitik. Horrelako izarrak behar direlako kirolari puri-purian eusteko. Beraz, ea errekuperatzen duten, ea errekuperatzen dan, dene mesederako izango da. Hemen, Schachman liderra. Bai, mauka horiekin dabil, Schachman. Dene ala ikusi dugu. Eta hor da maiot horia, azpitik. Iesaldi azken asperenetan, 27 segundura jaitsi dute diferentzia. Gorka Izagirre beratzean. Hau den leku hagokoa izan da, esan liteke eguraldi honekin moldatu behar duela. Hori, aipatu duen, hori Konrad, Buchmann, hori denek, ondo zaildutako txirrendulariak beharko lukete. Berlingoa da, Schachman. Baina gaur egun Europa iparraldeko askok eta askok Espainia hegoaldean egiten dute urterik gehiena eta orduan ez dago jakiterik. Ze guraldi duten gustoko. Gustoko, zalantzerik ez. Izagirretarrek giro hau gustoko dute. Gustoko edo behintzat. Errazago moldatzen dira. Ondo ibiltzen dira, giro txarrarekin. Ez du hainbeste sufritzen eta jakin da, beste batzuei kalte egiten diela, horregatik hainbestean. Baina gustoko uste dute guraldia gustoko, segurazki inork ez duela izango. Galestarrare hor dabil, Eskaiko txirrendulari hori hor ezkerretara ikusten duzuen hori. Geraint Tomas, eta aurreko batean berak esan zuen. Bai, Alfontxo? Bai, hori esaten handi joan, berak Geraint Tomasek txiaren baten ere alderatu egin zituen Euskal Herria eta Gales. Eguraldi hona egiteko hemen zen hemen esan zuen aurrena. Eta etorrita euria jarri zuen gainera, berak sare sozialetan edo, argazki bat jarri zuen eta Urnieta herria agertzen zen, euria eta 11 gradu agertzen ziren. Galesen bezala xe zioen bertan. Etxean bezala da orduan. Hori da. Eta gaur egun Monakon bizi den. Geraint Tomas, ez da denbora asko, Teidera joan zen, konzentraziora, eta oso eguraldi txarra, eta etxere, bai, eta jetxe gintzen, itzuli gintzen. Aurreko batean Geraint Fron, Chris Froonen argazki bat ere ikusi genuen, eta elurpean zebilen entrenatzen, Teiden. Hemen erantzungizuna Mitcheltonesko taldeak hartu du. Honek zerbait adierazten du. Horrek iragartzen du, Adam Yatesek segurazki eta Mikel Nieve joko dutela azken igoeran. Zuziriren bat prestatua duela Mitcheltonek. Gizon honek, Adam Yates da hori. Adam Yates. Osea, ez da balde hundirik, Yatesen eta Niveren artean helikopterotik begiratuta. Aurrekoa da Mikel Nieve. Begiratu ze alde dagoen. Bataren eta bestaren artean orain. Hortxe dauzkago biak, elkarren ondoan jarrita. Bikiak ez atzegiaia, irukiak ere badiru dite. Bai, Jaistarrek eta Niebek. Altuera antzekoa, gorpuzkera ere... Ezaugarri fisikoak ere bizikletarako berdintxuak. Hortxe,
Adam Yates eta bere aurreko hori Mikel Nieve Leitzarra. Eta bata zein beste hauek ere eguraldi txarrarekin ondo modatzen dira. Beira, zelan ere biak, zelaren erdia, atzeko erdia alperri dute. Zelaren erdien eserita doaz Mikel Nieve bezalaxe Adam Yates. Ja, atzo 5 kilometrora izan zen erorikoa markatu zuen eguna, estibalizko eguna gaur jetxiera txarra dute, txarra edo azkarra oso azken 2 kilometroa goitibera oso azkarra egingo dituzte, behean helmuga dagoela kontuan izan da, adarra gautxi beharren etorriko dira aurrenekoak eta paleiatzeko asmoa duten horiek eta errepide bustean ez den gaur horrelakorik izaten. Gorka Izagirrek atzo egunero zutabetxo bat idazten ari dira, txandan anaia eta biak berria egunkarian eta ala santzuen, behingoz, sikera. Ez dut harrapatu? Sorte txarrik ez dut izan, ala esan du, Nik ez dut sorte hona eskatzen, sorte txarrik ez izatea eskatzen dut. Hori da. Eta atzo bat azen beste ondo libratu ziren. Zaratamako jetxiera, ez azken jetxiera, baizik eta 2 zatien artean dagoen jetxiera, sigisagatxua da. Bakarren batek, gehiegi arriskatzen baldin badu, edo teknikoki ondo moldatzen ez baldin bada, Antzilipurdika bakarren bat ikus genezake. Jetxiera oso ospelantzekoa baita, zikina ere badago, lehen pasatakoa meintzat basoren bat edo garbitzen aritu dira eta pinu ezpala pixka bat eta badago, eta are eta labainkorragoa dago jetxiera hori. Beraz, dabiltzala argi eta erne. Jako Fulsan, erotia itxiz. Zaratamo aipatu eta aipatu ari gara usabiaga, gaintxo hori Zaratamokoa dutelako. Zaratamo espaldi honetan asko dara bilbu. Hautan, pilota dela eta bibitako txapelduna, atzelaria, Zaratamokoa. Atzelaria, aurrelaria, Danel Ezkano. Eta buruz buru izan dako ere bai. Urrutiko etxea. Zigistarik ez da hemen, ala? Daki gura bintzat. Ez, garai batean Zaratamon, afizionatu maila jokatzen zen, ordungo probarik garrantzitsuenean igotzen zen. Aldapatxoa, bai. Korte inglesaria zen, Zarauztik atera eta Galdakaoko goiko kaskoan, futbol zelaia eta dagoen auzoan amaitzen zena, azken aurreko errematea, Zaratamok. Pasata, bai, Andra Maria daikotzen ziren, bai. Gremai Etiopiarra, bere Lanean, egun guztia aurrean ibili eta gero, egun guztia iesaldian pasa eta gero, geratu eta orain hor. Oraindik Etiopiarra hor, zerbait. Hori da profesionala izatea. Batzuentan norberarentzat, urrena, taldekidentzat, beti lanerako prest. Hori asko estimatzen dute, talde buruek. Gorka Izagirre hor dabil, Maiotoriaren inguruan. Omar Frailerentzat ere gaurkoa ez da txarra, abiadura puntu ona dauka Omarrek, ingurua ezagutzen du, Bizkaian dabil, etxeko lasterketa, motibatuta, aurrekoan 4. postuan sailkatu zen, eta 4. izan zen egun hartan aurretik sailkatutako batzuk ez dira, itzulian, beraz, burutazio hiedanak seguraski Omar Frailek gogoan izango ditu gaur. Hortxe aldea, Ugaon, eguneko ieslariak 13 segundorekin, ez errez, 15 kilometro egiteko. Atzera begiratu eta mehatxua, otsoa hotza balik ikusteko lain besterik ez. Michel Scott, pelotoia giratuz. Aurreneko 12 postuetan luze, gero tarteak era undixiagoak, tarteak, zuhurtziaren tarteak dira horiek. Pelotoia zorua lehor dagoenean hori baino bilduago joaten da, denak elkarren gainean bata bestea jan beharrean. Zorua bustita dagoelarik, galgak sakatu eta bizikleta berehala gelditzea ez da hain erraza, disko galga dituztenek erraztasun gehiago, baina badazpada horregatik elkarren arteko tarteak handitu egiten dituzte. Zaratamoko igoerak denera 4 kilometro ditu, aurreneko zatia eramangarria, kilometro terdi inguruko igoera aurrena, kilometrotxo bat jetxi, beste bat izango dute aldapagora, zatiriko gorrena, 2. zati horretan harrapatuko dute, eta goitik helmugara 2 besterik etzaizki geratuko. Eguneko ieslariak hemen, Demarki eta Verona eta Demarki, CCC eta Movistar, bata italiarra, bestea espainiarra.
Haze planta bizikleta gainean, haze itxura, haze egokiera, doktorea. Eta beronak, eta uste du gehiagotan aipatu izan dugula Usabiaga, Krautzigarren itxura dauka goitik behera. Aposto egingo nuke. Biak erropa berarekin jarri eta bate baino gehiagok ezin izango lukela bereiztu zein den. Eta aurretik begiratuta ere bai, parez pareko irudi horretan ere, besoak eta angelu berbera markatzen baitute, biek. Hortxe irudia, aurrekoekin bate egitera zeneko irudia, helmugarako 13 kilometrora maituko da honen bestez, laugarren etapa honetan izan dugun ihesaldia. Azesua jarri dio Mitcheltonesko taldeak. Bizi deramate, Adam Yates lanerako dago, Adam Yatesek duen atzerapena berreskuratu egin nahi du, gogoan izan favorito handien artean, Gorraitzen amaitutako etapan zulatu izan eta atzera geldituta atzerapen desentea daukala, minutu eta 41 segunduko atzerapena eta 2 eta 9 berarentzat ibilbidea oso egokia eta proposa izanagatik, ez du zain egon nahi, ez du besoa gurutzatuta egon nahi, eta geroko damua baino gehiago balio duela oraingo lanak eta horretan jarri du talde osoa txirrendulari britaniarrak. Mitcheltonek 16 garaipen ditu, Mitchelton 3. talderik irabazleena da une honetan. Dekeunik eta Astana daude aurretik. Dekeunikek, atzo Fabio Jakonsenek garaipena lortuta gainera, aurrea hartu dio. Partida irabazi du, 21 amaitu da. Mitchelton 3. 16rekin, Bora 4. 13rekin, eta gero Emirates dago, 12rekin 5. eta lehen Katusha eta aipatu ditugu, baina nik uste dut hor beste batek ere aipamena merezi duela, Movistarrek, Usabiaga Movistarri ere, asko, aritzea kostatzen aurten errematatzea, ibili badabiltza, garaipen batzuk badituzte, Movistarrek 6 bat baditu, eta irabazteko zorian behin baina gehiagotan izan da, baina beste urteetan hainako dizirarik ez darabil, une honetan Movistarrek garaipenaz ari garelarik. Eta hor gakoetako bat Alejandro Valverde, ark ematen zion Movistarri sekulako garaipen sorta, eta urten beti bezain bikel badabil, baina errematatzeko gaitasuna azken koskatxo, azken txispa hori, kolpetxo hori zertxo bai kamustu egin zaiola ematen du, eta garaipenez urriago dabil, beraz, ederki asko ari da antzematen Alejandro Valverderen kamustura Eusebio Unzueren taldea. Ugao eta Zaratamo artean da une honetan itzulia, 4. etapa, Biarretzitan mendiko etapa handiak izango dira, Eibar izango da, Biarretzitan itzuliaren erdigune, gaur Bizkaiko etapa, 4. jokoan, Schachman liderrak 2 irabazi ditu, Gorraizko etapa Alaphilippek irabazi zuen, Alaphilipp gaur ez da abiatu, irteran 3 baja izan dira, Alaphilipp, Genie eta Jon Irisarri ez dira abiatu gaur, eta behin eta pasita beste batzuk erretiratu dira, esaterako Kiakowski, Jon Aberasturik ere utzi egin du itzuliko pelotoia. Dekeunik orain. Dekeunik ere lanerako Enric Masekin zerbait nahi dute. Julian Alaphilipp ez dago, ez pentsaren ametsik ez izan, baina Enric Masek zerbait egin nahi du, atzo Bizkarreko galanta hartu zuen, baina Enric Mas zerbait egitera etorri da, ez aztu lehen urtean Arrateko eta Paberak irabazi zuela eta Kataluniako boltatik onuntza teorian gorputza osatuagoa behar duela eta Dekeunik badirudi Adam Yatesekin batera azken mendate horretan zalaparta puska bat sortu nahi duela. Hortarako ari dira lanean oraintxe bertan Dekeunik taldeko gizonak. 6 kilometrora hasiko dira aldapa ora, helmugarako 6 kilometrora ekingo diote azken mendatetxoari. Kokapena garrantzitsua da, oso sarrera bihurria duelako, norantzko batean badoaz, Donosti alderako norantzkoan edo Galdakao aldera eta bapatean eskubira hartu beharko dute, ia gelditu egin beharko dute eta aldapatxo hantxe bertan hasiko da beraz, norabidez aldatzearekin batera, garapena ere aldatu egin beharko dute. Garapen luzearekin joango baitira bizi-bizi eta bapatean gelditu, norantz aldatu eta igoretxa hasiko da hor katearekin eta erne. Horrelakoetan batzuetan, garapen aldaketa hain handia izan da, katea atera egiten zaieta. Bakoitza bere adartxo antolatzen ari da, errepidaren zabalera aprobetxatuz, taldeak antolatzen ari dira. Dekeunik, Mitchelton, hemen Katusha, Movistarkoak sakabanatuta datoz. Emirates ere bai, hortxe Sergio Luis Henao. Frances Deia ezkerraldetik, Horren Madua eta Godirekin.
Hor Enrik Mas babesean doan gizen hori. Eskuinetara Alexei Lutsenko, Kazastango txapelduna duela eta Gremai Etiopiako txapeldun ohia hor. Orain estutua berriro ere Mijael Albasini Suitzarrak Euskal Herriko itzulian 2 garaipen daude hor. Aze borroka dagoen hor. Kokapena dela eta. Katuxan ere norbaitek astindu du akulua. Gremai orain atzera, ja, nahiko egin du taldekiden euritakoak eta hartu eta autora. 3 kilometro eskubira hartu eta aldapa gorazteko. Frances Deie, Maduarekin eta Godirekin. Aurki gainera Beruntza, Basauri aldera egingo dute eta horra abiedura ikeragarria izango da. Orain pixka bat gora egiten ari zaie, baina berehala Beruntz eta eskubira egin beharko dute eta hor kokapena garrantzitsua da. Begira nola taldekide batzuk atzera begiratzen duten euren taldekideak, euren taldeburuak berezekin non diren jakiteko. Orain da ondo kokatu beharra, gero berandu da. Eta leku egokia da ondo kokatzeko. Errepide zabala, eskuinetik da ezkerretik, taldekideen laguntzarekin aurrera egiteko aproposa. Aizea kontra, hori txarra usabiaga. Baina, horregatik egin behar dute lan taldekideek. Gordean joateko aukera una. Horregatik ari da begira, Luis Leon Sánchez hori xaritzaio gurpila ematen Jon Izagirrere eskuinaldetik. Jon Izagirrek aparteko esportzurik egin gabe, aurrera. Peloto iragindu Luis Leon Sánchezen esportzua baliatuta. Oso ondo lan hori. Fulsan bere gurpilan, Jonen gurpilan, Jakok Fulsan. Lan ontarako oso txirrendularia proposa da Luis Leon Sánchez. Jakituriaz, indarrez eta ezaugarri fisikoz. Begira, Lutsenko ere, bere errelebotxoa ematera. Lutsenko ez dago denboraldi hasieran bezain ondo, baina lanerako borondaterik ez zaio falta. Gora ezagun, Schachman da lider. Schachman, Jon Izagirre, 33 segundora dago. Patrik Konrad, orain 32 segundora. Bonifikazio segundo bat hartu baitu Konradek. Mikel Landare ondo kokatuta, taldekide bat aurren duela. Hor dago Murgiarra. Hemen atzerago Mikel Niebek ezkerraldetik aurrera egin nahi du, baina erdi itxita dago, zirrikitua topatu nahirik aurrera egiteko. 2 kilometro aldapa gorazteko. Erritmo altua da, eta orain, atzetik aurrera edozein esfortzu egiten delarik ere antzeman egiten da. Uspoa berotu eta bihoztaupadak sarritu egiten dira. Lutsenko erreleboan. Luis Leon Sánchez eta Lutsenko, Omar Freire bai, lanerako prest. Denak lanerako. Atzo ere ala izan ziren astanakoak denak ikusi genituen lanean. Jon Izagirreren mesedetan denak. Hor goitipera, Basauri aldera. Eta aurki eskubitara bihurgune bat. Eta han ere behera eta abiedura ziztu batean joango dira. Harik eta gero, 180 graduko bihurgune bat egin beharko duten bapatean. Begira, ia pedala emateari utzi dute, hor dago bihurgunea. Lantegien arteko errepide zahar batean. Lutsenko lurrera, Lutsenko eta beste pila bat. Atzetik piloa, Lutsenkori... Honek baldintzatu egingo du, honek pelotoiak gelditu ekarriko du. Olioa edo zerbait egongo zen, horrela irriste egiteko, bihurgune horretan ezinezko da, denak horrela, ikutzearekin batela, hankazora joan dira. Azkar sartu da. Hemen, Pello Bilbao. Pello dago hemen, gerriko minez Pello Bilbao. Hor Lutsenko bera deskuidatu da. Lutsenko azkar sartu da eta bihurgune horretan hankaz gora. Baina Mitcheltonek lanean jarraitzen du. Mitcheltonek esango du. Gorraitzenik zulatua izan nuenuan, etzen inor zain gelditu. Mitchelton lanerako. 2. postuan Adam Jaiz dagoelarik. Eta erne orain bihurgune itxitxi hartuko dute eta hortxe hasiko da aldapa. Hortxe begira. Garapenak aldatu eta hortik gora ja Zaratomoko igoera. Hortxe hasten da mendatea. 2 zati ditu. Aurreneko aurretxe arte batean, gero Barso batean sartuko dira. Aurrean Luis Leon, Jon Izagirre beste bilagunekin atzeratxeago. Hor atzeko... Hau Pello Bilbao. Atzeko tarte horretan, Lutsenko eta Pello Bilbao. Eta dekeunikeko bi badira hemen. Peter Serri bat. Honorei uste du bestea. Atzo mugarako 5 kilometroa izan genuen. Antzera. Peter Serri. Eta taldekide bat oraindik geldi dago. Eta hemen Mitchelton. Lasterketa bideratzen, lasterketa gogortzen, erritmoa zailtzen. Horreneko zateari dire igotzen. Aurki baso batean sartuko dira eta han bihurguneak izango dira. Begira, hor deskuidatu da Alexei Lutsenko.
azkarregi sartu da, antzeman dio, atze gurpila galdegin dio, hankatera du erori aurretik. Espaloi ertzaren kontra ipurgainarekin, hankateko handi hartu du. Begira, hor hankateratzen du, hor konturatzen da azkarregi doala, eta ez dio galgari mateko denborarik ere maten. Atzea galde egiten dio eta hankaz gora. Txarra hartu du eta gero ez dakit, farolaren kontra edo ze joduen gerriarekin pelok, espaloire igota. Bihurgunea ez ezagutzearen ondorio izan da neurri batean. Etzekin bihurgunean itxia zela eta azkarregi sartu da. Gogoratuko da, gaur jontzean, Alexei Lutsenko hartu duen kolpearekin. Jon Izagirre atzetik aurrera dakarte beraien taldekideek, 3. postuan Adam Yates hortza zorrozten. Eta Fulsan ondo kokatuta, Mikel Landa ere bai, Daniel Felipe Martínez ere bai, Schachmann ere ez dago aparte, Pello Bilbao. Osori da. Ondo dagoela. Ea jonde jola. Saikapen nagusian aurreneko 10etan da Pello, baina aurreneko 10etatik kanpora geratuko da gaurko etapa bukatuta. Michelton agintari pelotoian, Michelton galtzaile izan zen lurbidetako etapan Adam Yatesek gurpila zulatu eta minutu eta 12 segundo utzi zituen gorraitzen. Omar Frailek Dakar pixkanak aurrera Jon Izagirre. Schachmann, aurpegia. Bai, sufrimentua, sufrimentua erakusten du Schachmannen aurpegiak. Hor Fulsan ondo kokatuta. Fulsan Adam Yatesen gurpilean. Fulsanek askatasuna dauka, Fulsan ez da Jon Izagirreren zain gelditu. Omar Frailek ekarri du aurrera. Atzean dator, Jon. Hugh Carthy ere hor dago, Daniel Felipe Martínez gurpilean duela, Dan Martin ere bai. Hortxe dator orain Jon Izagirre begira ezkerraldetik aurrera egin nahirik. Bizikletan zutik jarrita egin du. Aurrerako pausotxo hori. Sergio Luis Enano gurpilean duela. Oraingoz erritmoan erasori gabe, bigarren zatia da zaila. Jaitsiera eta bigarren zatia. Hasiera gogorrena gainera. Aurreneko zatian gora, hemen. Peter Serri. Eskubialde guztia burratuta darama, Peter Serrik. Baina jarraitzeko moduan da, Serri etzegoen nagusirako, Serri lanerako zegoen, eta hautxirik eta aurki jaisten hasiko dira, ondo etorriko zaioan, Enric Masi. Aurki jaitsi eta hementxe dago kilometro bateko jaitsiera. Eta jaitsiera txarra, zorua begira. Guztia dago, eta Erne. Hugh Carthy atzera begira, Daniel Felipe Martínez orden ziurtatu nahi du Hugh Carthyk. Orain txasiko dira jaisten. Erne jaitsiera honetan eta Erne ondoren dagoen kilometroan. Kilometro horren hasiera nahikoa bortitza da. 2-13ko penditza dago eta hautsi nahi duenak handauka jo eta gero eutsi beharra. Eta goitik 2 kilometro izango dituzte helmugara. Jaitsiera betean, lasterketa buruan dugun talde handia, Arrigorriagako etapa amaitzear dugu. Aurreneko zailegatuko da Arrigorriagara itzulia. Horatu men Euskal Bizikletak 2006an izan zuela etapa, ibilbide hauxe egin zuen azken zati honetan. Etapa bera egin zuten. Erne jaitsiera honetan, zorua hor ezkerralde horretan zikin dago eta urrengo zuzengunetxoan. Erne jaitsiera honetan. Errepide hon aldere, errepide zabala. Guztia dagoela, hori txarra. Aurkileku ospeleagoan sartuko dira, eta beste bihurgune batzuk eskuinaldera ere badituzte. Luze, inorka aparteko arriskurik hartu gabe. Eta Erne urrengo aldapan, Erne hor hasten da aldapa eta. Erne hor aldapa dago, jo nahi duenak hortxe dauka aukera. Aldapa zateri gogorrena hasierakoa du. Begira hemen, hemen inor jotzen baldin badu. Hemen min eman daiteke. Adam Yatesek segitzen du 3. postuan jarrita. Oraintxe da garaia hortxe dago aldapaik handiena. Hugh Carthy 2. postuan, Adam Yates bere gurpilean. Hemen hanketako mina nagusitzen da, jende hitu egiten da, min emana izan ezkero hor dago aukera. Hortxe tentxo batzuk ari dira sortzen, ez berriz ere itxi dituzte. Metro batzuk Erne, Omar Freire ere badator, Omar Freire badaki hemen zer dagoen, badaki hemen metro batzuk hartu ezkero. Zuloa iztera, Hamilton atzera begira geratu da, berriz ere biltzera doaz denak hor, elkarrekin. Begira nola sufritzen duten, begira nola gertu diren, hanketako mina ikeragarria da hor. Molema ere hor dator, eskubialdetik, bauke Molema. Edo zein itotzeko eta makurtzeko moduko Adam Yates. Adam Yates jarri da buruan, erritmo bizi-bizian, erritmo horri eutxiz momentuz maiotoriarekin. Erne Jon Izagirre sufritzen,
Astanako bat badoa hor, zulo aiztera. Fulsan da aurretik, Jon Izagirre sufritzen. Gurpilean, buruan Adam Yates, erritmoa Yates ari da jartzen. Schachman Larri, gurpilean sartu ezin da bi etapa irabaztako Alemaniarra. Eta Dan Martin, 3 ari dira geratzen lasterketa buruan. Atzera xeago Jakob Fuglsang. Atzetik Jon Izagirre, zuloa dago, min ematen ari zaizkio txirrindulari euskaldunari. Jakob Fuglsang ere larri, Schachman bera ere orain gurpiletik kanpora, Fuglsang sartzear, Dan Martinen gurpilera ailegatzear. Aurki amaituko da, Fermin, eta jetxira dago, lau txirrindulari nabarmentu daitezke euskal txirrindulariak atzera, Jon Izagirre ganketako mina dauka zabaldu eginda. Etena eginda, lau nabarmendu dira eta lau hoietan indartsuen Adam Yates. Garbi zegoen ze intentzio zeuka Mitcheltonek oso ondo egin dutela, nordekan erritmoa bizitu gorakoan ere bai eta bigarren zati honetan hanketako mina handia dagoenean Adam Yatesen erasoa. Berriz ere Jon Izagirre, berriz ere erritmoa bizitzen hemen buruan lau elkartu dira, Schachmanek eutxe egiten dio. Ondo gainera, kontrolpean dauka egoera Fermin, orain lana bestek egin behar dute, bera atzean utzi behar dute, berak gurpilean joateko baimena dauka lider delarik. 6 segundo daude. Buruan elkartu den laukotearen eta talde nagusiaren artean eta Yates egitzen du une oro aurrean jarrita zatiriko horrena gainditu dute. Aurki jetxiera hasiko da. Hortxe hasiko da jetxiera Dan Martin aurrera. Sailkapen nagusian 5. postuan dago 49 segundura txirrindulari irlandarra. 10 segundoko gainsaria dago irabazlearentzat, 6koa bigarrenarentzat, 4 segundoko gainsaria hirugarrenarentzat. Fuglsangek ez du lanik egingo eta Schachmanek ere ez, bi hoiek ez dute lanik egingo. Fuglsang atzean Jon Izagirre duelako, Schachman liderra delako eta ahal izan ezkero gaur ere errematea jartzen ahal eginduko delako. Dan Martinek, Jon Izagirreren bigarren postua, 16 segundora dauka, gainsariarekin uste dut hor mokadu polita lor dezakela gaur Dan Martinek. Daniel Felipe Martinezek ere utxe egin du, Ura ere ez da aurrean sartu, beraz beste aldaketatxo bat izango da Dan Martinek aurrera egingo du eta baita Jakob Fuglsangek ere gaurkoaren ostean asko ez, baina irekiera oraindik eta handiagoa izango da sailkapen nagusian. Mikel Landa bera ere, etzaigo azaldu, azken erritmo aldaketa horietan. Euskaldunak justu! Hau da lasterketa burua, Schachman liderra, Dan Martin, Jakob Fuglsang eta igueran indartsuen izan den Adam Yates. Laukotea osatuz. Aitzera orain garbia da, Biurgune gaiztorik ez dago, zoru zabala. Guztia dagoela, guztia dagoela. Dan Martin ez da oso trebe aldapa bera. Bera buruan, Adam Yates hor dagoela, Adam Yatesek ere etapa garaipena nahiko du 10 segundoko gainsari ere badagoelako eta horre lagunduko lioke aurrera gehiago egiten. Eatzean zuloa isten ari dira, Izagirretarrak artistak dira, horrelako baldintzetan azkar jaisten. Adam Yates minutu eta 51 segundora dago sailkapen nagusian, zertxo baita aurrera egingo du honen bestez gaur Adam Yatesek. Zuloa txikitzen ari da, utxaren urrengoa izango da, bezer baldin bada ere. 5 segundo. Ez taldea. Ai, Jakob Fuglsang gurpiletik aterata. Nola ari den jotzen Dan Martin, bikain. Buruan jarrita, indartxu oso Adam Yates. Maximilian Schachman eta Jakob Fuglsang sartzear Danimarkarra. Aitzera amaitzear, han ezkerretara hartu eta ordekan helmugar arte. Helmuga baino 300 metro lehenago Biurgune gaizto bat dago, Biurgune hori ondo hartzen duenak, garaipena lortzeko aukera handi izango du. Ondo egin du hori. Laburtu egin duelako distantzia. Hor dezente aurreratuko du, bai. Gurpilean sartu da, pentsa. Schachmanen gurpilean sartu da Fuglsang mugimendu horrekin. Mugarako 300 metroa dute, Biurgune itxia ezkerrera. Laurak elkarrekin, igoeran indartsuenak izan diren lau gizonak bat eginda. Metro batzuk hartuta Dan Martin, Metro batzuk hartuta Dan Martin, Adam Yates ari da zuloa izten orain eta Schachman gurpilean ondo sartuta. Schachman gurpilean orain berak hartuko du erantzukizuna. Dan Martin sailkapen nagusian ondo kokatua dago. Gogoratu irabazleak 10 segundoko gainsaria duela. Erne aurki Biurgunea, baldintza horietan Schachmanentzat aukera paregabea gaur ere etapa garaipena lortzeko. Liderra nagusitu daiteke, hor da azken Biurgunea. Hor da Biurgunea, Schachmanek 2 etapa irabazi ditu. Atzo irabazita beste koskatxo bat markatu du besteekiko. Schachmanek irabazi dezake Fermin Erne. Martin buruan, Schachman orantxe hor da, maiotoiaren jabea. Porako Alemaniarra, Dan Martin eta bera. Schachman, Dan Martin. Fuglsang eta Adam Yates eta tartea ikusezagun. Tartea nahi baina handiagoa. Azkenean Hershey hor 9 segundura. 9 segundora. Eta beste 10 segundu zakurako. Beraz
berrogeita segundu askotara izango du bigarren txirrendularia. 51 segundura, edo 43 behar badakizko du ze diferentzia da. Dan Martinek berak bigarren eginda, 6 segundo, gehi 8 edo 5, bederatzi, 15 segundo hartu ditu Dan Martinek. Gaurko etapari etekina, beste behin, Maximilian Schachmannek atera dio. Bigarren posturako lehian orain Dan Martin. Jon Izagirre, Konrad 32 segundora, Jon Izagirre 33ra, eta hartu dituen 14 segundoiekin. Gainean dute, Dan Martin aipatutako Izagirrek eta Konradek. Eta 3 etapa hau aspaldian ikusi gabeko zerbait da. Ekitaldi berean, 3 etapa Maximilian Schachmannek. Hor ze bertzere. Arrigorriagako helmugan Schachman bera indartsuena. Schachman eta Dan Martin ere aspaldian azaldu da, indartsuena azaldu da gaur. Oso ondo Dan Martin bera. Oso ondo gaur honetan. Decíamos con ese ascenso final a Zarata Mogaña. La clave, ahí se ha convertido en el juez de la etapa, mientras ahí vemos la llegada para Mattia Frank, el suizo que ganó etapa la Vuelta a España del equipo. Hor duzu, Schachman denbora berean, Pogačar ari dira jartzen. Nick Sulsaga, Antonio Pedrero, a Larry Barbas, también el corredor de fuera, campeón de Estados Unidos de las formaciones. Fulsan eta Yates, segundo batera, eta gainerakoak. Jon Izagirre Manuel Ambrecht eta hauei, 9 segundo eman dizkiete. Begira, 51 segundura oraintxe bertan, bigarren sailkatua Schachmannek. Kostako da, lehen postutik txirrendulari hori kentzea. Eta lehen esan dugu, 3 etapa garaipen. Orain urrena hori, Iban Maiok lortu zuen 2003 urtean. Eta Iban Maiok itzule irabazi egin zuen orduan. Lehen etapa eta azken biak lortu zituen. Ondarribikoak, bai. Legazpiko horren eta Ondarribian, goizen eta arratsaldean. Eta gu, Dan Martin esaten nahitu gara Usaibeaga, baina Pogačar izango da, goitik egiak orain ja Dan Martin egin dugu gorakoan. Txutu gara Dan Martin egin. Logikoena, behar bada Dan Martin izatea zelako, baina egia da. Hori ez da Dan Martin, hori Pogačar da. Hori Pogačar da, 20 urteko tropolonetako gizonik gaztena, debutari eta urten Algarve irabazi duen gizonak. Begira zer egin duen. Pogačar, esloveniar gaztea, bai. Esloveniar gaztea da. Jetxieran buru-buruan etorri dena. Esan dugu jetxieran Dan Martin aurrean jarrita, jetxieran Rakaizamara baita irlandarra. Eta Pogačar salkapen nagusian ez da inarriskutsua, ia 2 minutuk atzerapenarekin dago. Schachman, Pogačar, denbora berean, Fulsan eta Yates, segundo batera. Beste mokadutxo bat lortu du, Arrigorriagan. Mokadu handia gainera. Mokadu handia, ia minutu batera dauka, eta daukana gainera bere taldekidea da. Konrad, bai. Eta Konradek pentsa zen olako kontrolan egin dezakeen bihartik aurreraren mendetan. Gero egia da, arraten gora berak erantzun beharko duela. Han talde kontuak alperri dira. Baina minutuko tarte horrekin, malgutasun pixka badauka bere burua indarrez neurtzeko. Emozion digo etapa maiera izan da. Pena, Pello Bilbaoren erorikoa Lutxankok eragin duena, baina hor kaltetuena, saikapen nagusiari begira. Gernikarra izan da Pello, aurreneko 10 amaitzegoen eta pasieran, 7. postuan zegoen eta orain aurreneko 10 kanpora geratu da Pello. Teuskradok, Dan Martin, 15. Henao, Enric Mas, Daniel Martínez, hori denak hor, taldean etorri dira, 9 segundora sartu den taldean. Begira, Jon Izagirren 52 segundura. Eta gaurko ikusita, Schachmannen aukerak ja dezente sendotu dira. Beraz, zigoeran egurra izaten denean, lasterketa oraindik ez dago erabakita, lasterketa irekia dago, ez dakigu Schachmannen zenbatean eutsiko dion, ez dakigu atzetik, minututik gorako atzerapenarekin diren eskalatzaile horiek zenbat aurreratzeko gai izango diren, galdera asko daude erantzuteko eta erantzunak bihar eta etzi etorriko dira.
Golaurak ikusi ditugu hor, goitik eskainitako irudi berezi horrekin. Eta hemen Hirschi. Munduko txapelduna 23 urte zazpikoetan. Haze debut egiten ari den Hirschi. Eta Bora taldeko bi txirrindulari. Konrad eta Buchmann hor sartu dira. Beraz, talde sendotasunari begiratuta ere, ez pentsa ez daukate inbidia hundirik Bora Hans Grohe taldeko gizonek. Talde sendoa dago eta liderra zer esanik ez. Egunakoan eta eguna etorri ari gara ikusten. Eta lehen ere izan dira itzulietan horrelako ustekabekoak. Berez, isilik etorri eta batipat gaztea zarenean zen neurri eman dezakezun ez dakizunean horrelako ustekabeak behin baino gehiagotan izan dira. Beraz, Erne Schachmannekin. Schachmann eta Pogačar. Gure Dan Martin. Txutu gara Dan Martinekin eta helmugaraino eraman dugu. Etzi joan lekuan. Orain begiratu kontrolatzen gara. Hankei eta begiratu eta... Hankak nabarme. Dan Martin gainera oso ezaguna da, kolpeka joaten da. Eta bizkarra ere. Berare, nahiko kolpeka ikusi dugu. Etorri da, aurreko irudian. Iguaran ere... Etxeran harritu naiz dine usadeak. Etxera bustian aiundo jartzea Dan Martin eta jotzen gainera. Esan dugu, ez dela intredea aldapadera, baina, beno. Pogačar. 20 urteko esloveniarra. Aurten Algarve irabazi duena. Eta berak dionez, gauza hundiak egin nahi dituena. Gauza hundiak eta matxinek. turra, beste, turra ere amesten du. Berak esan berri du. Uste dut aipatu genuela berrian egindako elkarrezketan. Eta izarra jaio zela, Pogačar, noiz jaiotzen den arribitxi horietako bat dela, zaindu ergo arribitxi horietako bat, Pogačar. Gaur beste egunkari batean elkarrezketa egin diote eta Ana esan du. Bera bizikletan, anaia zaharragoatik hasi zela. Anaia zaharrenak egiten zuen guztiura egina izaten zuela berak, eta hasieran komeriek izaten zituela pedaletara ailegatzen ere. Eta lehen da biziko lasterketetan, BB-ko mailetan, beti azkena edo ingurumari horretan ibiltzen zela. Gero junior mailan hasi zela, ja nazioarteko probaketak korritzen eta irabazte espazuen ere beti ondo kokatuta ibiltzen zela, beti emaitza onak lortzen zituela. Eta harrituta dagoela erlojuaren kontrako saioan ematen ari den mailarekin, inoiz, baino inoiz, ez duelako erlojuaren kontrako saiorik entrenatu edo ez delako bat ere trebatu. Beraz, argi eta garbi dago, iaz, etorkizunekoen turra irabazi, besteak beste. Eta aurten, bapatean uelturrera igo, eta 20 urterekin horrela egokitu denerako berezkotik ikeragarri daukala txirrendulari honek. Eslovenia ez da gainera, berez txirrendularitza eskola oso bikaina duen horietariko. Azken urteetan ari dira sortzen. Roglič dela, Pogačar bera dela, Jakovic, eta horrelako txirrendulari batzu. Brakovic, barkatu, eta daudenak bikaina askoak dira. Hemen bikaina, Schachmann ari da egiten. Bikaina, markako ari da egiten aurten itzulian Schachmann, Maximilian Schachmann. Pello Bilbao, orantxe helmugan, 9 minutu eta 5 segundora Pello. Otxenko ere bai. Egunero badela hemen zerbait Usabiaga. Egunero bada zerbait azken kilometroetan. Lurbietako etapan, borraitzan, Adam Yates, urtia zulatuta geratu zen jokoz kanpo edo hitza honenen utzotik kanpora. Bai, atzo berriz. Eroriko txarra, gaur ere bai, eta gaur kaltetuenetakoa Pello eta Alfonso Arroyorekin da. Hirugarren etapa irabazi duen Alemaniarra. Aurrera, Alfonso. Gurekin da, Maximilian Schachmann. Congrats, Maxi. It's incredible. The third victory for you. Yes, indeed. I knew that it's possible to win another time, but you know, in the end, to really make it 3 times, it's special, and I'm so happy. It was dangerous. We had a big crash. I felt already it was slippery, so I brake early, and that's why I make it in this corner before the climb. But then, yeah, Yates was super strong in the climb, and I had to go really deep to follow. In the downhill, I think it was Tadej Pogačar. He went so fast,
I was really on the limit in 2 corners. I really felt the tires slipping, but yeah, I could handle it. Follow, and in the end I was in a perfect position and I could launch a good sprint again. Are you the strongest cyclist in this race? Sorry? Are you the strongest cyclist? I don't want to say I'm the strongest, but I think I'm in the group of the best, yes. Can you win this race? I will see. Tomorrow's stage is different to the previous one, to the first stages, and it will be a tough challenge to hang on with the best, but of course I will try it. Thank you very much and congrats. Thank you. Entzun duzu berak esan duenez, ez zuela espero beste garaipen bat, baina, bueno, jeitxieran, Pogačarrek, azken jeitxieran, Pogačarrek jo duela, oso azkar jeitxi dela, Pogačar beratzen sartu dela, aurretik erorikoa saiestu duela, eta hemen, bueno, hanka honak lortu izan dituela, eta beste garaipen bat lortu dela, sinesta izan dela berarentzat, eta esan du, bihar saietuko dela, eta etzi, aurrean egoten, da lasterketa hau Euskal Herriko itzulia irabazten. Bai, bihartik aurrera beste erabateko lasterketa izango direla, baina ahaleginak egingo dituela. 3 etapa irabazita. Edo zer gauza egiteko moduan da, orain, Schachmann. Eguneko irudiak ari ikusten. Iesaldia 7 lagunekoa iturria tartean. Atzen egun guztian bora aurrean, bai, Alfonso? Gurekin beste protagonista bat, oraingoan Euskal Herritarra, Jonathan Lastra. Buenas tardes, Jonathan. Buenas tardes. Una etapa durísima. Sí, la verdad que sí. Espero que los próximos días no vengan así. No, la verdad que, bueno, hemos estado sin lluvia minutos, así que, bueno, con el frío de la zona de Vitoria, aquí la tensión y demás, ha sido un día muy duro y que va a pasar mucha factura. Me decías que has evitado la caída aquí en los últimos kilómetros. Sí, la verdad que conocía la zona, sabía que había que entrar bien y bueno, he entrado de los primeros y la caída yo creo que ha sido el segundo. Y han llevado para afuera, bueno, a mí me han dado por la rueda trasera, no sé ni cómo lo he controlado, pero he mantenido la bici recta y he dicho, bueno, otro día más librado. Estábamos acostumbrados en las anteriores ediciones a verte en las escapadas. ¿Este año no se te ve? Sí, bueno, es que este año la verdad es que los primeros días, a partir de mañana ya buscaré las fugas, pero estos días quería probar a ver hasta qué punto podía estar con ellos e intentar asomar el morro y bueno, ya mañana y pasado que son días duros, ya se me verán las fugas. Eso es, te veremos a partir de mañana, ¿no? Eso es. Eskerrik asko, Jonathan. Agur. Beti bezain irribartsu, Jonathan Lastra aurreratu du, bihar etzitan beste batera korretzeko asmotan dabilela Lastra. Hotza, euria, etapa zaila, etapa gogorra izan dute. Gaur horrezkarik ez izan aurrean. Podiuma, hemen da Schachmann egunero bezala podiumean, hirugarren ez, etapa garaile bezala. Horreneko egunean mailota jantzi zuen, eta ez du erantzi, eta erazteko itxurrik horrenko zintzat ez dauka. Bihar beste erabateko etapa izango da, eta agian beste erabateko emaitzak izango ditugu podium honetan, bera bintzat alegintzeko asmotan da, 3 etapa irabazita, ondieri da egiten. Bihartik aurrera gauzak asko zaldeko zizte. Mendate serioak dira, mendate tenteagoak, iraupen gehiagokoak, eta hor, bera itotzea ez da intzaila izango. Baina ia minutuko tartea dauka, eta minutuko tarteak askorako aukera ematen dio. Hori ondo kudeatzen baldin badu, Erne txirrendulari honek, beste batzuetan ere beste diskurso batzuk ikusi izan ditugu, eta Kataluniako boltan bere mailara ikusi genuen, Kataluniako boltan, egia da, atzerapen handixeak izan zituela, 2 minutuko atzerapena izan zuen Walter 2000ko etapan, La Molinan ere etzen aurrekoekin bate-batean izan, eta han ere beste 2 minutuko atzerapena izan zuen, eta horregatik bihartik aurrera baina arazo sendo hauek izango ditu. Baina uste dut inoiz zerbait egitekotan, oraintxe egingo duela, eta gutxienez 10 barruan sartzeko edo 5 barruan ibiltzeko moduko gizona izan daiteke. Liderzari ustea oso zail izango du. Baina egoera honetan batetak zeren atzetik daude gizonak ere ia inor ez dugu seguru ikusten.
Gaur Jon Izagirrek esaten aritu gara oso aukera ederra zeukela. Gaur atzerapena izan du. Daniel Felipe Martinezek azpimarratzen ari gara zer egin zuen Paris-Nizan. Paris-Nizan egin zuen, baina hemen ikusi dugu hor igoera txorretan mintzat arazoak izan dituela. Mikel Landa eta horiek ere hausteko ez dira egon. Bihartik aurrera bestelako mendateak dira. Haientzat aproposakoak, baina uste dut, oraintxe bertan, ezer garbirik ez dela ikusten, lasterketa irekia dagoela, eta batez ere, ezer iragartzen oso zaila dagoela. Biar etapako azken kilometroetan, usartza dituzte, tartean gaurkoa, biharria beste zailtasuna topatuko dute azken kilometroetan, aurrekotan ere, gora eta bere ibili behar dute. Eta deskuidoan Txakman egitzure irabaziko du, ustekabeko gatza izan dutzateke, eta zuian, ustekabean, garaile inok esperotxuen bakarren bat izatea, martxantek irabazizuen esango nukeako, berak irabazizuen ere, urte haietan egia da haiek, sauni horrekin eta asko ibili zirela, baina, beno, zegoen partaidetzarekin eta favoritoago ziren beste batzuk. Aitor Rosa berak irabazi zuenean ere ustekabeko latza izan zen. Aitor Rosak esaldi bat esker lortu zuen Euskal Herriko itzulia irabaztea. Batzasun amaitu zen etapan maiota hartu zuen, errenta politarekin eta gero eutxe egin zion. Astean zehar Aitorrek Aitor Rosaren itzulia bihar berrituko du. Etapan. 2002koa. Julian Erasoren lagun egin da. Maximilian Schachmann egunero hor dabil. Egunero podiumen maio denak ari da gazten, mendiko kenduta. Familia ondo hornitu behar du martxanetan. Laguna, zer izango. El aplauso del público. ¿Dónde está este público valorando al mejor corredor de momento de esta clasificación? Schachmann, berdea ere berea, nola ezpa, hiru etapa irabazita puntuen sailkapenean. Arte politarekin da aurreneko postuan. Arte beren berrira izan behar dute Alemania aldean. Honek mandako maiotakan errepidean eta ikusten dituztenean, maiot urdinak, gazterik onenaren maiotak. Errepidean, ez podiumen ikusiko dute, Schachmannen soina behintzat, errepidean. Gero, han banautakoan, esaten dut. Han banautakoan. Zaten, nondik aterarek maiota? Da jaingo dute, usabeak biratik gau. Esango dute. Schachmann, Jon Izagirre, Ala Filip, Yates, Takiakowski, Laroita bederatzi, pentsa, Laroita bederatzi, berrogei. Berrogeita bederatzi punturen aldea. Jon Izagirre ipatuta ze sufrimentu izango zuten Zaratomoko bigarren zati horretan. Esan eta esan aritu gara bigarren zati hori zeinen erabakigarri izan ziteke. Jetxiera baten ostean dauden horrelako aldapotxoek sekulako hanketako mina, sekulako sufrimendua eragiten dutela. Baita eragin. Gora Hans Grohe, podiumetik jaitsi gabe Schachmannekin. Maiot urdina. Jose Luis Barandika. Gazterik onenaren. Kiroletako produkzio burua. Maiota entregatzen. Eta miren goikuria, egun bezala, lore sortarekin. Barandika, atezaina izana. Hola, atezaina. Con estas imágenes preciosas que llegan a 200 países con la producción de Euskal Telebista. Soriona, gracias también a él. Ramo de flores para el público que nos acompañáis en la línea de... Dena soberan dauka Schachmann, lore sortak eta dena. Eta oparitzeko dago, pentsa. Realeko jokalariek ere agertu dira. Asier Villarramendi aurreko baten ere izan zela uste dut, orantxe helmuga aurrean hemen daukagu. Zein esan duzu Xabiaga? Asier Villarramendi. Aikauna, hortxe bai. Hemen ondoan gaur Igor Anton ikusi dugu. Igor Anton, Mikel Artetxe, Josebe Loki. Bai, baina gaur beste hauek gaurreko egunetan ikusi ditugu. Galdaka Oztarra. Hori da, hemen etxe inguruan. Gogoan zuen, 2006an. Euskal Bizikletako... Pilek irabazi zuen ura eta gogoan zuen, lehen berrekitalditxo batean gogoratu dugu. Eta gogoratu nahi dizuenik, behin itzuliko emanaldia amaituta, Valentziagaren oroimenezko lasterketaren laburpena eskainiko dizuegula. Ontzen igandean izan zen Inigo Elosegi Bizkaitarrak irabazi zuen 23 urtepekoetan Espainiako txapeldun den Inigo Elosegik Lizarterekin. Lizarte aspaldien irabazi gabe zen. Beno, Lizarte bezala sekula irabazi gabe zen.
Onjoroz, Valentziak irabazi gabe zen. Igandean kitatu zituen Onjorozek Valentziarekin zituen zorrak. Honen sari banaketa batera heltzen zarenean eta noski hor Arrigorriagako publiko guztia eta Euskal Herriko Arrigorriagan podiuma, Arrigorriagan Schachmanek irabazi du etapa eta lidertza sendotu egin du Schachmanek. Horen, iarritzitan ia bestera bateko lasterketak izango dira. Gogorrak, itoak, hautsiak izango dituzte. Bihar amaiera arraten. Ibarren. Euskadi Murias podiumean Gari Braborekin, eutxegin dio mailotari Garik. Horatu, Mikel Iturri izan duela gaur. Etxeko taldeak eguneko iesaldian. Eta, bueno, hirugarren eguna du podiumean. Horraitzen, aurrena Estibalizen gero eta Arrigorriagan gaur. Biarria beste kontu bat izango da, maiotonen saikapinen ere. Baina, beno. Biarria hasierako iesaldian sartu ere, azkeneko mendatetan askoz ere puntu gehiago daude, eta badirudi lasterketa dagoen bezala egon da, eta gaur ikusita, batez ere Mitchelton eskotaldeak izan duen jokabidea, Movistarrek izan duen nahia, baina gauzatu izan ez duena, Astanarak orain daukan beharra ere, lasterketa asko zikoituko dutela. Lasterketa oso gogorra joango dela, horrek esan nahi du, ja garaipen bila, sarkapen nagusiko gizonek indartsuen asaltzen baldin badira, bigarren mailako sari hauen bila ibiltzen direnek ere euren puntuak zailago izango dituzte. Horpigien izango dute, ez ekirtzete, Usabega. Gaur ze pasa duten, Eta esfortzoek errekuperatzea, emanaldian hasieran esan dugu. Ez da egun onarekin errekuperatzea bezala, Gehiago kostatzen da, gorputza jipoituago gelditzen da, giharrek asko sufritzen dute, urare sartu egiten da, eta hori ustu ezean eta komeria. Hortxe, epatu dugun Asier Ilarramendi, Zumarragan izan zen. Mitchelton eskotean autoan jarritu zuen, aste harteko etapa, egun hori bera. Itzuliaren inguruan, Asier Ilarramendi, erraleko jokalaria. Ikusita esango du, kirolarekin asmatu nuenik. Alde darrean bizi gaitu. Hala? Hala iruditzen Baina. Duda da. Ez dakit da. Hauek aldien behin aterpean ere... Usabega, hemen bizikletatik ez du inork etxin nahi, Hemen inork ez du etxin nahi, Baina horrelako uraldiarekin ibili nahi ere ez, Baina etxean ere ez du inork egon nahi. Eta atzea karga, pelotoian eta sofritzen egunero, eta alare ez nahi. Eta hor, bravo, hor Gari. Hemen txedugu, gurekin, Gari, bravo. Hotzak akabatzen. Zure aurpegiak dena esaten du, gogorra izan agorkoa. Azkenin bueno, ikusi ez dute. Ia etapa osoa Euripean, temperaturare nahiko bajuak, baina bueno, Euskal Herrien gaude eta badakigu zer dan itzuliak horritzea. Ez normala izango zen euririk ez egitea itzulian, beraz, bueno, badakigu nunden gauden eta eguna pasatu dugu, hoitxe da importantena, beste egun bat mendiko maiotarekin, beraz, eguna salbatu be. Hori da ez, eguna, Iturriarekin iesaldian, zurekin mendiko maiota mantentzarekin, bueno, ondo bukatu da, Bai, esan pozik ez, beti esan du Murias talde oso konbatiboa dela, oso konbetitiboa. Horreneko bi egunetan ni ibili naiz iesean eta gaur Iturria maila polita erakutsiz ere. Beste bi egun oso fuerte ditugu eta saiatuko gara protagonistak izaten era batea edo bestera, ez? Hori da ez, bi egun gogor, mailotori, jantzeta daramazoin mailotori eusteko lan egin behar da, Bai, dudik gabe. Lehen bizi gaur, ikusi dute Bernard ez dela iesaldian sartu, eskerrak, horrela, pelotoian lasaiago joan ahal izan dut. Ni uste, indar pixkate berreskuratu irabazi detela hurrengo egunetarako eta
zaila eta borrokatuko dut, dudik gabe. Itzulia nago, gogotsu nago, ilusio handikin nago, eta saiatuko dut maiota etxera eramaten. Eskerrik asko eta joan zaitez peletara. Eskerrik asko zuei. Gari Bravo, saiatuko da. Saiakera hundia behar du, Bihar saiakera hundia behar du. Bihar intentzio izateaz gaina bihar almena ere behar da. Bai. Bihar ez da gero berriketako ibilbidea. Bihar beta gehiago izango dugu Maximilian Schachmanez zer egin dezaken eta barra zertzeko, baina begira. Datu esanguratsu bat uste dut emango duela. Gero aldaraketa, baina lehen urtean arraten amaitu zen etapan, Schachman bera ez, baina Buchmann bere taldekidea eta Patrick Conrad aurreneko 10 postuetan sarkatu ziren. Buchmannek 59 segunduko atzerapena. Conradek minutu eta 6. Masekiko. Iesaldian. Bai. Mikel Landa bigarren 18 segundura mugatu zen. Jon Izagirre hirugarren 38 beraz. Jon Izagirre eta Buchmannen artean, tartea etzen hainbesteko izan 20 segundu ingurukoa. Galdera da. Lehen urtean Buchmann eta Conrad ibili zirena baino gutxiago ibiliko ote da bihar. Schachman dena izan daiteke bestela. Ez dago alderaketa iazkotik biharkora eramaterik. Dena desberdin izan daiteke. Baina referentzia moduan. Antzeko txirrendulariak aurten Schachman indartsuago beraz. Bihar Usabiaga, hemen da, biharkoa. Ez da bada espadakoa. 150 kilometroko etapa. Morgan atxitua Bedaroa, Arribinieta, Izua, Trabakua, eta amaitzeko Usartza. Liderrak hipoitzen, Irmuga Arraten. Izuan hasi behar dute Fermin. Liderrak hipoitzen bihar, Izuan hasi beharra dago, nahi ala nahi ez. Azken mendaterako uzten baldin dituzte lanak, bihar ere, akaso eutxi egingo dio elastikoari. Akaso, diogo. Baina ez pentsa, Schachman nola nahi lehen postu urtatik ehorzteri dagoen. Usabiaga, Zumarragan, Schachmanek maiotoria jantzi zuenean, espero genuen, mendiko urruneko etapa, alegia biharkoa bosgarrena, maiotoriarekin, egingo zuela, Schachmanek, espero ez genuena zen, errenta gizenduta ekarriko zuela, bosgarren etapa honetara. Izango zela, ez da inondik inora ez genen uste. Eguna gutxi dituen irudiak eskainiko dizkizuegu, ondoren, eta esan bezala, emanaldia amaitzearekin bat, joan igandean, Eibarren izan zen, Balentziagaren oroimenezko 58. ekitaldiaren laburpena izango duzue. Bihar etxitan, Eibar izango da, itzuliaren erdigunea, bihar gainera ahaztu baino lehen, esan behar dut, Arrateko etapa amaituta programa berezia izango dela Arraten, Pedro Mario Goikotxea lankideak giratuta, etapak ez ezik, asteak berosotasunean eman duena aztertuko du, Pedro Mario Goikotxeak gonbidatuekin, besteak beste Joseba Berloki eta Leire Olaberri izango dira, hori bihar izango da, Arrateko etapa amaituta. Gure aldetik besterik ez, eguneko irudi hauekin utziko zaituztegu, gogoratuz, honen amaieran, Balentziagaren laburpena izango duzuela Pedro Mario Goikotxearen ahotsean. Arratsaldeon, bihar arte. Izan ondo.